Zer diren detaile txikiak, Detaile txikiek egiten omen dute bat handi, eta zer eta eguraldikoari paso emateko abestia goizeko eguzki argiak aukeratu dute topagunekoek, detaile guztiak ederki zainduta, baina eguraldi kontuak iraganekoak dira, eta gaur etorkizunari begira jartzekotan etorri gara, eta etorkizunari aurre nola egin behar diogun erabaki behar dugu. Egun on guztioi, eta ongi etorriak Euskaltzaleen topagunaren 3. kongresu honetara, hasteko eta behin noski zorionak eta eskerrak eman berdizkiegu Juan Arzamendi musika eskolan gauden honetan, Kristina Kubillo eta Marta Izagirreri, Jesus guri diren kantu eder hori eskaini digutelako gaurko kongresua hasteko. Argi dagoena da, kategoria honetako hasiera duen kongresu batek, aurkezlea kategoriakoa ez pisukoa izango da, ez dira beti sinonimo, kategoriakoa izango da bai hasiera eman dioguna, baina ez kategorikoa. Ze kategorikoa badakigu ez, batzutan bota, pisu handiko hitza bota dugu, eta horrek gero zama ere bihurtzen da, eta halakoak ere izaten dira, baina euskara jo puntuan duten uste handiko zurrun hoiei utziko dizkiegu guk prediku autoritarioak, izan ere imperatibo kategorikoa zerbait izatekotan hizkuntza aniztasunaren defentsa etikoa delako. Tira, behin eskerrak ematen hasita, erakundeei emango dizkiegu gure eskerrak, kongresu hau posible egin duten erakundeak aipatu nahiko genituzke, eta ezer baino lehen apopillo hartu gaituen eta bide honetan hainbesteko laguntza eskaini digun Arrasateko udalari eman berdizkiogu eskerrak, eta baita babesle izan diren hainbat instituzioei ere. Kutxa Fundazioa, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako aldundiak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua, eta baita Eusko Ikaskuntza, Badalab eta Garaibide ere. Kongresu guztiak dira garrantzitsuak, horregatik egiten dira ere halako toki dotoreetan, bestela segurazki mai baten bueltan egingo lirateke, euskaldunok askotan hala konpontzen omen ditugu ezta, gure arazoak eta gure aferak maiaren bueltan, baina horrek arrisku bat izaten du, eta da ardoaren bueltan hartutako erabakiak gero biharamunean askotan ahaztuta izaten ditugula, eta halakorik guk gaur ez genuke nahi, horregatik etorri gara holako kongresura. Ardorik ez dakit, baina kafetxoa eta mokaduren bat bai izango dugula, hori 11etan izango da, ze gaurko egiturari begiratuta. Aurrena, kongresu honetaraino heltzeko bidean emandako urratsak eta errepasatuko ditugu, 11 kaldera, denbora errespetatzen badute gure hizlariek atxeden alditxo bat egingo dugu, eta gero 11:30 aurrera, hor bai, kongresuaren txostenaren defentsa egingo dugu, galderarik edo kezkarik baldin badago, horretarako aukera ere izango da, eta azkenean, noski, eztabaida ireki horren ostean, bozketa egingo dugu, eta gauzak ondo, eta okerrik ez ustekorik ez baldin badagintzat, ordu bat erdiak alderako bukatuta izango dugu 3. kongresua. Esan dugu ezta, bromak aparte, Euskaltzaleen topagunearen 3. kongresu honek, seguru, mugarri bat ezarriko duela, mugimendu euskaltzalearen bilakaeran. Asmo horrekin, elkartu gara gaur behintzat guztiok, eta asmo berdintsua edo igualtsua zeukaten orain 40 urte, Arrasate Euskaldun dezagun elkartea sortu zutenek. Euskararen erabilera Mondraueko bizi esparru guztietara zabaltzea. 1983an sortu zen AED, gutako asko oraindik ere, katamiuka genbiltzala, bakarren batakaso jaio gabe ere. Balda, 83an jaio etzenik hemen tartean? Bueno. Gazteak nola erakarri ere, hori izango denez gaietako bat, nahiko baikorra da, uste nuen gutxiago izango zirela, Gauzak danak esate aldera, uste nuen gutxiago izango zirela, eta bada zerbait. Kontua da, Arrasate badakizue Euskal Mugimenduaren sorleku izan zela,
Eta hain zuzen ere, AED-ri esker, Euskara Elkarteek badute helduleku erreferentzial bat. AED-ri egokitu izan zaio, aintzindari izate horrekin, askotan gainerakoi ere, musikaren ariora dantzatu behar dugun erakustea. Eta horregatik, kongresu honen atarian, merezimendu osoz irabazitako lekua eskaini nahi genioke AED Elkarteari, beraz, mesedez, igo dadila holtzara, Einaut Musika Olasagasti AED-ko lehendakaria. Esker. Eskerrik asko Einaut, kongresu honetara etortzeagatik, eta esan dugu ezta, AED-ek 40 urte bete ditu aurten, zorionak ezer baino lehen, ez da marka makala ez da, bestelako ospakizunak eta badakigu 40. urte urren hori borobila izan dela, 83an gauza asko sortu zirelako antza, baina arrasaten garrantzitsuena hauxe, AED sortu zela. Ze sensazioarekin iritsi zarete urte urren honetara? Bueno, sensazioak nik beti galdera hau ustez bada urtutxo batzu da galmazatela eden, eta ez da lehenengo aldia galdera egiten didatena. Alegia ez garela oso originalak. Originaltasunak gero agora kontzi dugu planteamendurako. Nik bai esaten duena beti, edo antzera da, gazi gozoa. Gazi zezentzutan, azken finean, Euskara Elkartea bisioa da, Euskara Elkartea, eta berri hoberik ez duteko gongo, Euskara Elkarterik behar izatea baina. Hori da gazi puntu hori. Baina gozotasuna ere horri bere aldea eman behar zaio, zeren eta azken finean 40 urtean jendeak ikusi du eta sentitu du, benetan behar dugula azken finean horri eutxi eta horri bultzada eman, azken finean horretarako dugaran gudanok ere, sinisten dugulako benetan behar dugula hori ekin eta honetan egin. Eta gozotasun hori, benetan ez gaudelako bakarrik eta badugulako. Aurrera pausoak haunitz, ez da, 40 urte hauetan, baina hemen beste tokitan bezalaxe ere, katuak oinutxik eta erabilerarenean hortxe gakoa. Bai, hori nik uste dut betiko gure eztabaida izaten da, zuzen tabernako maila edo tabernazkan poko mailetan ere, eta bai, nik uste dut zalantzari gabe, eta gauko kontuzuare horretara datoz, bazkintinen nahi duguna nola baita, salto horia lortzen dugun behingoz egitea, ez uste lehenengo aldiz hori buruz egin dugunik, ikizta ere, eta bai, zalantzari gabe nik uste dut irikizegula momentua, eta kongresu honetako hainbat bide horrean akedutako hainbat ekintza horretara datoz. Horretan, esperantza hori benetan gauzatzen dugu. Etorkizunari begira jarriko gara kongresu honetan, eta hori beraz erronka nagusietako da dintzat. Horixe da, hain zuzen ere, ilusio, lehen esan dute, gozotasun horren barruan ere, nik uste dut esperantza eta ilusio ere sartu behar dugula. Azken finean, hemen gauden guztiok, eta hemen ez daudenak ere, azken finean, hori behar dugulako. Eta azken finean, salto hori man behar balin badugu, da nola behar dugulako. Eskerrik asko Einaut, eta izan daitezela beste 40 urte, gutxienez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Esan dugu, AED-koak direla aintzindarietakoak, AED-koak dira Euskaltzalen Topaguneko elkarteetako bat, baina AED-ren antzera 100 elkartek osatzen dute Euskaltzalen Topagunea. Batetik eta erdigunean, herri eta eskualde mailako 70 Euskara elkarte, eta horiek guztira 15.000 bat bazkidetik gora biltzen dituzte. Bestetik, eta tokiko men sarean integratuta dauden komunikazio talde zabaleko kideak ere hortxe daude, aisialdian jarduten duen Kukulaisi elkartea eta kulturguneak. Zerbait ez da, zenbakiek askotan atzean dagoena ere erakusten digute, eta argi dago hor zerbait handia badagoela, eta noski, tamaina horretako erakunde bat kudeatzeko, horren pareko edo halako moduko kudeatzaileak ere behar ditugu. Eta hori ez baita, ahuntzaren gauerdiko ez dula. Eta horretaz ere badakite zerbait gure urrungo bi gonbidatuek, Irati Itziar eta Jasone Mendizabali, emango diogu orain hitza. Eskarmentu handikoa bata, ja 3. kongresua izango duelako, eta bestea berriz urduri, bestea bezain urduri, baina honek motibo gehiagorekin akaso estreinekoa duelako, eta beraz, ongi etorria nola ez lehendakari berriari Irati Itziar zurea da hitza. Egunon, eta ongi etorri
Bazkideok, lankideok, euskalgintzako ordezkariak, erakundetako ordezkariak, ongi etorri topagunearen urrengo hamarkadetarako lanketa egingo dugun kongresu honetara. 3. kongresua, nire lehenengoa, egia da, batzurentzat 3. baita, 2. lehenengoa ere, badaukagu hemen jende berria gurekin ere bai. Eta hori da, kongresu honekin nahi duguna da topagunearentzat aro berri bat lantzea, ezta? 40 urte mugimendua sortu zenetik, aipatu den bezala. 26 urte topagunea sortu zenetik. 12 azkenengo kongresua egin genuenetik. Harro eta pozik gaude gure ibilbidearekin, ez? Mugimendu zabal eta anitza sortu dugu herriz herri. Euskararen biziberritzerako ere proiektu esanguratsuak sortu ditugu. Eta asko zuekin elkarlanean. Baina kezkatuta gaude, ez gaude konforme, zerbait gehiago behar dugu. Ikusten dugulako helburua urrun dagoela oraindik. Eta gainera atzera egiteko arriskua dagoela. Paradigma aldaketa bat behar dugu. Eta horretan diagnostiko hau euskalgintza osoak konpartitzen dugu, ezta? Bide gurutzearen metafora hori erabili da hainbat urtetan. Aldaketa horretan ikusten dugulako, sentitzen dugulako, behar dugulako, euskara bizi berritzeko, egin ditugun gogo eta sortu ditugun tresna horiek guztiak berritu egin behar ditugula. Egokitu mundu berri batera. Eta horretarako urtebeteko lanaren ostean 3. kongresu hau antolatu dugu. Berritasun horri forma emateko. Bazkideekin, kongresuak erakundeok bazkideekin eta kideekin egiten dituztelako, bazkideekin hartzen direlako erabakiak. Baina gaurkoa berezia da. Ikusiko duzuenez, eragile eta bidaide lagun ezberdinak gonbidatu ditugulako gure kongresura. Gardentasun eta irekitasun ariketa bat da. Azken finean, kongresu honetan nahi dugulako proposamen bat luzatu. Gizarte eraldaketa bat proposatu nahi dugulako. Egunon, iratik dioen moduan gizarte eraldaketa bat behar dugu. Kongresu honetarako ezarritako helburua lortuko badugu, euskararen erabileran jauzi bat ematea, eta azkarra izaten den esaldi hori oso prozesu konplexua da, ez bakarrik topagunearena, hemen bildu garen guztiona, euskal hiztun komunitate osasuntsu bat garatzea da erronka, eta aldi berean oso jabe gara, gizarte zabalarekin eta gizartean dauden bestelako erronka guztiekin gurutzaketa hori egin beharra. Nolabait gizarteko agendaren erdigunean hori kokatzea, eta era berriak esperimentatzea. Konplexua da daukagun erronka, eta konplexuak behar du erantzuna baita ere, eta esango nuke, honetan, konplexutasun honek zer esan nahi duen, hausnarketa prozesua zentzu horretan nahi izan duela sustatu topaguneak. Metodologiari dagokionez aldaketa teoria izan da lehen fasearen oinarria eta topalabe taldean nolabait erronkaren tamaina aintzat hartuta eraldaketa sozialerako baliagarria zen metodologia implementatzea proposatu zen. Eta hala, proposamen horri heldu zion topaguneko zuzendaritza batzordeak eta kongresu honetarako prozesua landu duen kongresu batzordeak. Esango nuke ausarta izan dela, 9 lagun aritu dira bai topaguneko zuzendaritzan eta kongresu batzordean, 9 lagun, eta gizatalde honen ausardia azpimarratu nahiko neuke, ezta? Nolabait ziurgabea zen bide bat urratzea erabakizelako, eta horren guztiaren emaitza alde batetik elkarrizketa talde eragileak landu duen txostenan daukazue, hor sarreran txosten laranja batzu jaso dituzue, eta hori da
nolabait bazken zazpi hilabetez, abenduaren 22-tik, igazko abenduaren 22-tik uztailera bitartean egin lanaren emaitza, elkarrizketa talde eragileak egin duen lana, borondate hutsez egin da, eta hauek ere esango neuke 14 bat egon da prozesu horren erdigunean, nolabait gizartean euskararen erabilerari buruz zeuden proposamenak, kezkak eta abarrak lizeritzen, eta topagunarentzat proposamen bat lantzen, 200 lagundik gora eta kontraste talde askorekin egin da lan, eta hori izan da nolabait topaguneak bere kongresurako erabili duen oinarri nagusia. Txosten bat landu du elkarrizketa talde eragileak, eta hartan oinarrituta topaguneak bere egitekoa, baldintza horiek betetzeko bere egitekoa nolabait gaurko egunean eztabaidatu, aurkeztu, eztabaidatu eta bozkatuko du. Eta, azpimarratzea, egin dugun lan bikoitza, ezta? Jendarte laborategi bat martxan jarri dugu, esan bezala elkarrizketa talde baten oinarrituta, eta lan hori ez da bakarrik topagunarentzat, gizarte osoari zuzenduta dago, eta beraz, zeregina ez da bakarrik topagunearena, hemen bildutako ere erronka jartzen dizue guztioi. Eta, azpimarratu nahiko nauke baita ere, metodologia honen erdigunean, guretzako funts garrantzitsua ekarri duen elkarrizketaren metodologia. Azken aldian ikusten dugu gauzak ebazten ari direla epai bidez, bestelako debekuen bidez tabar, eta gure aldetik behintzat, herritarrekin eta eragileekin elkarrizketaren bidea oso emankorra izan daitekela, hori bada, bai ekarri nahi dugun zerbait, eta hemendik eskerrak eman nahiko nioke Inigo Retolaza, gurekin bidelagun izan den aholkulariari, horretan ere ikasketa handi bat izan dugulako, eta nola ez, elkarrizketa talde eragileari, lehen kongresura bidean lehen fase honetan lan mardul bat egin duelako borondatez, hemen daude, jendartean, zeuen artean taldeko kide asko, eta horietako bik euren esperientziaren barri kontatuko digute. Maile Quintana eta Jon Peli Etxebarria. Barkatu, eta Aineko Kalle, ikusi zaituztet batera eta jan aztunaz. Elkarrizketa taldeko kideak, aurrera. Egunon. Jasonek aipatu duen bezala, Eneko eta Biok 7 hilabete eman baditugu hausnartzen elkarrizketa talde eragilean, baldintza eragingarrienen inguruan, euskararen erabileran jauzi bat eman dadin bultza daitezkeen horren inguruan. Gure artean eta beste askorekin elkarrizketan aditu gara denbora honetan. Aberatsa izan da, bai taldekide aniztasunak ekarri digun ikasketa, eta bai prozesuan hainbat eragile eta pertsonekin jauzi hori irudikatzeko izan dugun aukera. Zinez esan dezakegu Euskal Herriko jendartea oso plurala dela, eta euskaltzale eta euskaldun izateko modu asko ere badirela. Ezberdinen arteko harremanetatik eta elkarrentzutetik asko ikasi dugu. Aurre iritziak eraldatzeko aukera eman digu, nahi dugun aldaketaren eraikuntza kolektiboak norberaren sinismenak aldatzera behartu gaitu, eta bidean sorpresak ere egon dira. Ezagutu duzuen prozesuaren emaitza ikuspegi sistemiko batetik ulertu behar duzue. Alegia, baldintza bakarra aktibatuta ez dugu lortuko euskararen erabileran jauzia ematea. Eta jauzi hori emateko mugimendu euskaltzale sendo bat ezinbestekoa da. Era askotako harremanak eraikiko dituena, saretua, aldebiko elkarlana eta elkarrizketa sustatuko duena, askotariko herri mugimenduekin. Eta nun gazteok protagonismo handiago hartu behar dugun.
Baina kontziente gara nahi dugun jauzia gauzatu dadin Euskal Herriko gizarte osoaren babesa eta bultzada ere ezinbestekoa dela. Horregatik, herritar, elkarte, herri mugimendu, instituzioetako ordezkari, alderdi, enpresa, kulturgile, profesional eta bestelako askotariko eragileak gonbidatun nahi genituzke proposatzen dugun gizarte eraldaketa honetan beraien ekarpena zein izan daitekeen hausnartu eta euskararen erabileran jauzi bat eman dadin euren alea jartzera. Bakoitzak beretik jarriz eta guztion arteko elkarlan sare berriak ehunduz, erabilera izugarri hasi daitekelako konbentzimendu osoa dugu. Baita irudikatutako iparrorratz horretara hurbiltzekoa ere. Euskararen ofizialtasuna funtsezkotzat hartzea Euskal Herri osoan. Amaitu aurretik, eskerrik asko elkarrizketa taldeko kide guztiei. Inigo Retolasari elkarrizketa gidatzeagatik. Egindako ibilbidearekin, gurekin batera hitzaldietan eta kontraste taldeetan parte hartu duten lagunei. Topaguneko zuzendaritza batzordeari eta kongresu batzordeari gure esku jarri dituzten baliabidengatik eta gugan jarritako konfiantzagatik. Mila esker bihotzez guztion partetik eta batera jauzi. Mila esker. Bueno, horra gure kideen testigantza, esan unkitzen dau. Oso bizipen sakonak auki ditugu, bizikidetzak, asteburu asko, eta bueno, gaurkoan horrek nolabaiteko emaitza baduela ikusteak posa ematen du. Aipatu nahiko nukeena da, elkarrizketa taldeak egindako txosten hau hartu dugula oinarri moduan topagunearen etapa barrirako bere lan ardatz nagusiak zehazteko, baina ez dugula hortik bakarrik edan jakina. Gure ohiko betiko muineko funtzioak oso ondo jaso ziran oinarri parretan eta hortan ere oinarritu gara, gure ibilbidean, gure eskarmentuan, oinarritu gara baita ere, azken urteetan bai Topalabe taldearen baitan landutako gogoetatan, bazkidekin egindakotan, eta azpimarratu nahiko neuke ibilbide horretan, kasi-kasik paraleloan, elkarrizketa taldea eragilearen lana egondala hor bete-betean lanean, baina Nafarroan, hango egoera aintzat hartuta, ere Nafarren euskararekiko aldekotasuna indartzeko premiaz jabetuta, bi urte eta pikuko lan mardul bat eginda daukagula, eta beraz ez gara utzetik hasten, horren barrikarriko digu Oskar Zapata lankideak jarraian, eta esan bezala, eskarmentu hori guztia aintzat hartuta, osatu dugu, bazkidekin batera, atzen ostean aurkeztuko zaizuen topagunearen txostena. Egunon lagunok. Zan diate ongi funtzionatzen duela punteroa, orduan saiakera egin dut. Kontra dator. Bueno, Jasonek esan du. 2 urtez, egon gara lanean, 2021 hasi ginen premisa batetik, ezta? Nafarroa garaian gaur egun ez dago gehiengo soziopolitiko bat euskararen sustapenaren alde manifestatzen dena. Aldiz, azken inkesta soziolinguistikan jasotako datua okerrerak egin du, kasik 40% sustapenaren kontra posizionatzen da, 28 inguru ez alde ez kontra, eta alde erentxo bat kasurik onenean izan gara azken 20 urteetan. Iruditzen zaigu, ezinbestekoak ditugun neurri politikoak eskuratzeko,
komenigarria eta berrezkoa dela lan bat egitea gaur egon ez dugun babes soziopolitiko hori lortzeko etorkizun batean, neurri horiek bozkatzera eramaten ditugunean aldeko boto nahikoa izan ditzagun, ezta? Horretan oinarrituta hasi ginen lanian, udaberritik dantzan dugu egitasmo hau partekatua da jada gobernuko hainbat kidekin, aukeratu genituen alderdiekin, sindikatuekin, euskalgintzako eragileekin, eta bueno, eta segituko dugu honetan, ezta? 14 lagunekin osatu genuen talde bat, talde anitza, euskalduna, baina saiatu ginen aniztasun ideologikoa eta bestelakoa bermatzea. Eta horrez gain, bueno, 2 urte hauetan egin ditugu hainbat kontraste, ezta? Bai euskaraz eta bai erderaz, osotara, bueno, 100 lagunekin partekatu dugu gure gogoeta, eta egin duguna da jaso, eta gero topagunearen galbaetik pasatu dokumento bat zertu, ezta? Ja topagunearen ardurapean. Bueno, hasi ginen diagnosia eta lan arloen antolaketa pizka bat lantzen, ezta? Eta, bueno, erabaki genuen ez genuela lan arlo guztiak ikutxu nahi. Batetik, eskubideen diskursoa eta eskubideen lanketa Nafarroan dagoeneko kontseiluak eramaten duelakoz, eta hori badago lan ardatz bat, bueno, bidea duena, eta gero lan munduan ez genuen ikusten kapazitatea genuenik talde gisa ekarpen garrantzitsu bat egiteko. Orduan zentratu ginen gehiago identitateen talkan, bai, gizarteen dauden jokaerak, eta, bueno, hezkuntzaren inguruan ideia batzuk eta lantzen. Eta gero, bueno, hortik atea zaiguna, bai, bueno, 14 kote hori, osatu genuenean, lehenik eta behin erabaki genuen, bueno, egin genuen lana, bueno, zertan egin nahi dugu lan eta zer da, gure helburua, ezta? Eta gure helburua zen, bueno, gaur egun gizarteratzen diren hildo diskursiboak, mezuak eta horiei beste batzuk ere gehitzea, ezta? Hildo diskursibo berriak, osagarriak eskaintzea, baita ere jardunbide egokien inguruko argudioak sortzea, errealitate soziolinguistikoan eragitea euskararen alde beti ere, euskara indarberritzeko benetako neurri eraginkorren inguruko konsensu soziopolitikoa lantzea, eta esasola diren edo urrun daudenak euskaren aldeko jarreretara hurbiltzea, ziaboga emateko argudioak ere eskainiz. Aliatuen sarea handitzea eta konplize berriak erakartzea. Bueno, barkatu. Aldiro da. Jasotako materiala bi lan ardatzetan edo bi segmentuetan ordenatu dugu. Bat, euskaltzaleen jokaeraz, euskaltzaleen praktikaz pizka gogoetatu nahi genuen, gogoeta horiek partekatu nahi genituen beste horiekin eta hortik ikasi, zer egiten ari garen ongi, zerk balio digu jende kopuru batengan iristeko, zerk egin genezaken hobeto jende gehiago erakarri ahal izateko, eta bestetik hildo diskursiboak, bai? Orduan, jokaeretan eta, bueno, nik gaur bakarrik flashak botako ditut, 4 minutetan botako ditut flash batzuk, jakizue dokumentuak baituela 15-16 bat hori zen gure helburuetako bat ere, ez egitea txosten mardul bat, baizikan argudiategi bat, ezta? Eta, bueno, oso gauza logikoak agertzen zitzaizkun, baina, bueno, gizarte ikuspegi zabalarekin jokatzea, bai, begiratzea beti, hiztun komunitatearen behar horiek nola kokatzen ditugun, gizartean nola ulertarazten ditugun eta nola lortzen dugu aldekotasuna, lehentasunak ongi aukeratzea, garbi eukita zeintzu diren helburuak, pentsatzea zeintzu diren estrategiak eta esan beharrekoak helburu horiei iristeko, aliatuak baino eman eta jaso printzipiotik. Ez bakarrik eskatzea, baizikan eskatzea eta ematea, ezta? Non egin dezakegu bat.
gai gatazkatsuak lantzeko moduak eta jarrerak, horretan ikastea ikusten dugu badela interesgarria, eta gero nafar identitatearen irudi modernoa, inklusiboa, konplejua plazaratzea. Ezberdinen arteko zubiak, hizkuntzen arteko graduazioa ez egitea, euskal komunitatearen beharrak ongi argudiatzea. Arrazoiak ditugun horiek ongi argudiatu, besteek ongi ulertu dezaten. Aniztasunaren defentsan aitzindari izatea, eta, desde luego, inozokerietan ez erortzea. Kontrakotasuna handia dago, eta horren kontzientzia horretan egin behar dugu lana. Hori ahaztu gabe. Ega esmatzen duan. Txak, ez. Hola, ze txulo. Bien, kontakizuna ere bi kategorietan ordenatu dugu, ezta? Ekologia, hizkuntza ekologiaren printzipioei, etikei, balorei lotutako diskurso bat gaur egun lantzen duguna gizarteratzea. Ikuskera horretan, berdintasuna, aniztasuna, jasangarritasuna, zaintza, eta hor, bai ditugu, zerrendatuak 14 bat zer argudio, baina botako ditu batzuk, botatxearen. Euskara Nafarroako aniztasun eta aberastasun kulturaren isla da. Nafarroak anistasunari egiten dion ekarpen gorena da euskara, hemen bere lurraldean bakarrik egin dezake ekarpen hori. Ekologiaren ikuspegitik, habitat egokia eta nahikoa bermatu behar zaio Nafarroan euskarari legez eta baliabidez. Euskarazko ereduetan, gizartean dagoen anistasuna jaso nahi dugu, guztiekin partekatu nahi dugu gurea eta guztiena. Berdintasuna helburu, ekitateaz jokatzea eskatzen dugu, egoera zaurgarrian dagoenaren aldeko diskriminazio positiboa aplikatzea justizia egitea baita. Edozein nazio estatu proiektuen alde egiten duzula, anistasunen aldeko autoa da euskara sustatzearena, uniformizazioaren kontrako autoa da. Eta bigarren kategorian, bizikidetzan edo konzeptu horrenpean ordenatu dugu. Errespetua, elkartasuna, demokrazia, eta hor, gizartean gatazkak egotea naturala da, ez dugu zertan ukatu, Nafarroan gatazka badagoela euskararen inguruan, horien kudeaketa bide demokratikotik eramatea da gure ustez gakoa, errealitate soziolinguistikoak hobetzeko proposamenak egitea eta lan egitea zilegia eta onuragarria da, bertako hizkuntza izanik, herritar askok maitaturik, onuragarria da Nafarroan euskara osasuntsu egotea, gizarte hobea izaten laguntzen du, aberatsago, pluralago, inklusiboago. Demokrazian, errespetatu eta sustatu egin behar dira hizkuntza kultura gutxiagotuak. Herrikide guztion duintasunen aitortza baitira. Estatuek sustatu beharko lituzke hizkuntza ez-hegemonikoak ere. Eta konsensuak ezinbestekoak dira. Baina akordioak euskararen indarberritze bidean eraiki beharko dira. Bizikidetza, kultura eta hizkuntzen aitortzatik eraikitzen baita, inoiz ez ukaziotik. Eta gu gogoeta horietan eta sakonduz, aldiro buruan izaten genuen zera bat, zer dago hemen pizkat ezberdina edo diskursiboki, eta hor ikusi duguna da garatuta hizkuntza aniztasunaren zera eta bizikidetzarena, halako argudioetan oinarrituta badagoela ohiko dikotomien ardatzak parametro berrietara mugitzeko, birkokatzeko, salbaltzeko aukera bat. Hau da, orain arte, estatu bat ala beste, Espainia zein Euskal Herria nazio bat ala beste, diskurso honetan badago ere uniformizazioa versus anistasuna edo autoritarismoa, fascismoa versus demokrazia. Eta ikusten dugu hor badagoela zer jorratu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Oskar. Pentsatzen ari nintzen, Zapata,
bapatean deitzen dizu Zapatak esanez, goiz pasabaz prestatu dugu kontrasterako, eta pentsatzen duzu, orain txere badaukagu Zapataren 11. enbarkada edo marroia. Gaur ikusten ari gara zerbaiterako balio duela, eta uste dut, Naparro bintzat asko eskertu behar dizugula Zapata zure jarrerarengatik eta pazientziarengatik, hainbeste eskertu behar dizugu, barkatu ere barkatzen dizugula denbora muga gainditu izana. Etxeko lanak ongi eginda, Jasonek bai, oraingoan, denbora muga, ederki errespetatuko duela, seguru nago. Beraz, Mendizabal, zurea daitza. Bueno, azken hitzak atzen aldian aurretik, bereziki eskerron ere honeko aipamenak, eskerron adirazteko aipamenak izango dira. Bueno, aurre gogoeta bat, sarreran aipatu dira zenbat egitura sortu ditugun euskaltzaleok, zenbat borondatezko lan egondan egitura horiek guztiak martxan jartzeko euskaraz bizializateko espazioak, bilguneak lantzeko, eta bueno, arro eta pozik esaten dugu hori, baina apaltasuna ere, apaltasuna bizi gaitu, gero oinarri soziala elikatzea, alduntzea, saretzea, espaita zeregin erreza gaur egun, eta hori da gure indarra. Orduan, ezin dugu begi bistatik galdu nola dauden une honetan euskaltzaleon ilusioak, indarrak eta aukerak, eta horiek nolabait biltzeko eta ilusionatzeko erak oso ezberdinak izan behar dute. Lehengo erak bai eta barriak ere bai. Ez da bata bestea ordezkatu, baizik eta nolabide berriak landu. Euskaltzale jendea ez da topagunearen propietatea jakina, danok, hemen gauden danok behar ditugu gure lanak aurrera eramateko euskaltzale ahaldunduak eta saretuak. Eta, bueno, gogoeta hori eginda eta nahi dugulako bai adirazi ez gaudela etxafo botatzeko moduan, ez da horregatik lehen pertsonan abiatu dugu eraldaketa lan hau, eta, bueno, oin bai, esker honetara pasako naz, gure bazkidei lehenik eta behin, gure oinarri sozialari, eta hortik gainera, topaguneko gidaritzan, zuzendaritza batzordean, kongresu batzordean, iruseibos batzordean, horren beste forotan parte hartzen ari zareten kideoi, herrietako lan naz gain, nazio mailako horretan ere ematen ari zaretelako, eta hori itzela da. Egia esan, hemen geldituko nazpitxin bat, esan bezala, urtebete trinko, baina aurreko urte osoa ere, kongresuari begira eman genuen lanean, eta, bueno, gaur onartuko dugu, ala ez, baikor gaude, baina gaur onartuko dugu, etapa berrirako txostena, lan ardatz berriak, eta azken hilabeteetan hori baino, nolabait ardatz berri eta hitz egitea baino, bazkidekin beleratan ekintzarako goa dago. Ekintzarako premia hau nola egiten dugu, hau nola gauzatzen dugu, hau nola lurrera ekarri, bueno, pues gaur ez dauzkagu galdera hoientzat erantzun danak. Bai, esango neuke ez garela zerotik abiatzen, lan asko daukagula bebai eginta, aurreratuta, eta zenbait egiteko berrietarako ere, atejoka hasi beharko garela, berrazmatzen hasi beharko garela, eta orduan, urratsez urrats abiatuko gara, eta, mugarritxo batzun aipamena egin nahiko neuke, gaurkoa bukatuko da, eta astelehenean lanera joango gara, eta, guretzat funtsezko urrengo hitzordo izango da 2024ko, urtarrila bukaeran egingo dugun topaldia, eta bereziki guretzat hain garrantzitsua den mugimenduaren antolaketa eta saretzeari buruz egin nahi dugu lan, eta gogoetakin batera ekintzarako proiektu estrategiko barriak ere, bazkideok badakitzu euskaltzale aktiboen sareak elikatzeko modu berriak nolabait irudikatzen ari gara, eta horiek lantzatzeko erataz ere arituko gara, eta bai
etorkizunerako, datorren hamarkadarako esan dugu, ez da, lan ardatz horiek zatika egin beharko ditugula, eta plan txikiak, ez da, gaudenak gaude, dauzkagun baliabideak dauzkagu, eta babes berriak beharko ditugu bide horretan sakontzeko, baina gure esku dagoen horretatik abiatuko gara, eta jada nolabait labean sartuta dauzkagun proiektuetatik, eta bai zuekin, bazkideokin partekatuko dugula, lehentasunak erabakitzeko plan estrategiko bat, zatika hartu alizateko zereginak eta lan antolatu alizateko, baina esan bezala, ekintza eta gogo baitaren bigarren parteak hasi paraleloan joango dira, ez da bata eta beste, eta horraino esan aldugu gaurkuan. Bueno, bazkideen aipamena eta eskertza aipatuta gero, bigarrena, batera jauzi elkarrizketa talde eragileari, bide lagun oso konprometitua izan dalako eta militantzia boladan ez dagoen honetan, zenbat ordu eman duen talde honek, bihotzez eskerrik asko, kontraste taldeetan parte hartu duten 200 laguni, kongresu osoan zehar bai eragile, erakunde, instituzio eta bide lagun izan zareten guztioi, eta nik bukatu nahiko neuke, eraldaketa soziala bultzatzeko bide berri hauetan, gure baitan bizitzen ari garela bebai, eraldaketak suposatzen duenaren tentzioa, eta lehen pertsona izate horretan, nik aipatu nahiko neuke, topagunean muin-muinean dagoela gure lantaldea. Eta lantaldean lanari esker gaur gaudela hemen, nire aipamen berezia lankidei, eskerrak mugimendu honi guztiari eustearren eta eraldaketarako tentzio horietan nolabait aurrera egitearren. Danon artean osatzen dugu topagunea, eta hauxe da nire aldetik dana. Mila esker danoi. Eskerrik asko zuri, Jasone. Eskerrik asko, Jasone, eskerrik asko, Oskar. Hauek izan dira momentuz kongresuaren zizkamizkak, baina badakizue nire antzera gozozale baldin bazarete behintzat horrena bukaeran postrean etortzen dela, eta horren dator benetan kongresu honen funtsa edo mamiari heltzeko unea, bazkidei aurkeztuko zaien ponentziaren aurkezpen eta eztabaidaen justu. Baina jakinda hori erronka handia izango dela eta lehen agindu dizuegunez eta agindutakoa bete berri izaten denez, orain bai, atxeden alditxo bat egingo dugu indarrak batzeko, ordu erditxo bat, izango dugu hortxe atarian egongo diren orduan bai, benetako zizkamizka batzuk eta jateko, eta behin indarrak batuta, orduan bai ekingo diogu esan bezala kongresuaren bigarren zatiari. Beraz, erlojuari begira eta ordu erdi barru hemen denak txintxo-txintxo. Thank you.
Txalo bero bat bai, Marta Izagirre eta Kristina Kubilori. Eskerrik asko artistak, eskerrik asko. Argi dauena da, kantuan bezainonak direla errepertorioa aukeratzen. Lehen esan dugu, lehenaren izenburua proposazela eta orain berriz Pablo Sorozabalen ametxetan eskaini digute. Eta nola baitere, etorkizuna irudikatuz ametxetan aritzen gara askotan, eta orain ere hori egin behar dugu ezta, etorkizuna nola irudikatzen dugun, nola amesten dugun, baina beti ere errealitatetik abiatuta, oinak lurrean ditugula, etorkizun hori nola irudikatzen dugun, eta atsedenaldiaren aurretik agindu dizuedan bezala, oraintxe horretan aritu behar dugu ezta, topaguneak bazkidei aurkeztuko dien ponentzia aurkeztu behar baitugu segidan, eta horretarako ikusten duzue, orain atretzo gehiago dugula, hementxe oholtza gainera ekarri dizkigutela 4 lagun, talent show hoietako epaimaia dirudite, eurek, zorrotz, ez dakit zein izango den poli ona, poli gaiztoa, polirik egongo dedan, badazpadare eskerrak lehendik ere ezagunak ditugun eta jakin badakigun jator hariko direla. Bereak dira noski zuzendaritza batzordeko eta kongresu batzordeko laukide ezagutzen dituzue, baina uste dut bakoitzari bere azor diogunez, horixe, Jasone Mendizabal, Irati Ziar, Oskar Zapata eta Belen Uranga ditugu, eta eurek arduratuko dira nolabait ere dena behar bezala bideratzen. Baina ponentzia honek 5 ardatz baditu, Maiko lagunak lehen ere entzun ditugu, orain atsedenaldi txiki bat emango diegu, ze ponentzi horren gainean aritzeko beste 5 lagun gonbidatuko ditugu oholtza gainera. Azken finean, bazkideak bildu garelako hemen, eta ponentzia bazkideei helarazi behar diegun horrekin, interesgarria iruditu zaigu, bazkideek eurek hartzea hitza, eta horregatik ardatz bakoitza laburtzeko edo, 5 kide etorriko dira. Argitu nahi dut horixe, ez dela laburpen bat izango, laburpena balitz, seguraski 5 hauek ez genituzkelako deituko, segure antzera hauek ere luzatzeko ohitura eta joera dutelako. Baina, norberak bere esparruarekin lotura baduen ardatz hori hartu, eta eurek ardatz hori nola ikusten duten azalduko digute, eta horregatik oholtza gainera dituko ditut, ze gainera txalo zarta handi batekin hartu behar ditugu, ze eskertu behar diegu, ausardia, ona igotzea ere ez baita makala. Urren ez urren, Kike Amonarriz, Carmele Pérez, Iñaki Sagardoi, Jone Furundarena eta Iban Arantzabal izango ditugu. Esan dakoa, hauek epaileak eta hauek berriz bertsolariak. Zurrun hariko dira, ez dakit eskuak atzean dituztela edo, baina txanda aurrena emerituari emango dioguta, Kike Amonarriz zurea daitz. Bueno, kaso egingo dizut, ez naiz ordu bete baino gehiago luzatuko. Beno, urkok esan bezala, elkartetan, irakurri duzue txosten, eztabaidatu duzue, beraz ez dugu, zuzenean bertan jartzen dena aipatuko, baizik eta hor jartzen duenaren inguruko hausnarketa batzuk edo ekarri ditugu. Niri lehenengoa egokitu zait, eta da, mugimendu euskaltzale, hemen dituzue 5, eta pentsatzen dut hemen ja, lehenengoa azalduko dela. Hau da. Lehenengo ardatza da mugimendu euskaltzale eraldatzaile, anitz eta sendoa izatea eta herritarrak ahalduntzea nazio mailan zein tokian toki. Eta gero, ardatz hori, 2 lan hildo nagusitan banatu da. Lehenengoa, norbanako euskaltzaleekin lan egin. Eta hor bai, kanpotik etorri zareten hori bintzat, irakurriko izuet, hor azpian zer dauden. Norbanakoak oroar, mugimenduko kindeen gandik hasita eta gure bazkideek lehen etxita alduntzeko, motibatzeko eta aktibatzeko ekimenak, tresnak eta formazio soziolinguistiko eta ideologikoa garatu eta zabaldu. Eta bigarren, azpi lerro bat, mugimenduaren parte sentiarazteko bideak, askotariko moduak definitu eta zabaldu. Hau da, militantzia moduak eta bazkidetza ereduak berrikusiz, saretzeko ditugun aukeretan sakonduz eta ekimen parte hartzaileak sustatuz. EAS, Euskaraldia batzordeak eta bar. Eta bigarren, lan hildo nagusia da topagune indartu tokian toki zein nazio mailan.
Eta hor, zehazten genuen, Euskaltzaleen topagunearen eragina eta antolaketa Euskal Herriko eskualde guztietara zabaltzea, elkarte eta antolakuntza eredu askotarikoak elikatu eta sustatzea, hau da tokikoak, eskualdekoak, sektorialak, Euskaltzaleen topagune antolatzeko eta saretzeko era berriak esperimentatu, gizarte joera berrietara egokituz, eredu malguak, soliduak eta likiduak. Topagunearen baitako saretzea bultzatu, barne kohesioa landu eta elkar elikatzeko foroak indartu, eta mugimenduaren gidaritza sendotu. Nazio mailan zein tokian toki. Horretarako garrantzitsua izango da, egungo lidergo motak aztertu eta aurrera begirakoen nolakotasuna definitzea. Hau hartuta, niri bururatu zaidana da, lehen helburu honetan markatzen diren hilduak eta lau aditzetan laburbildu daitezkela, ez? Da, zabaldu, indartu, egokitu eta trinkotu. Eta esango nuke zabaldu eta indartu, geografikoki, sozialki, mugimendu gisa eta baita elkarte gisa ere. Eta egokitu eta trinkotu batez ere mugimendu gisa edo elkarte gisa. Eta hori guztian 6 ideietara ekarri dut. Lehenengoa izango litzateke topagunearen funtzioa oso garrantzitsua da euskararen biziberritze prozesuarentzat. Uste dut hontaz jabetzea importantea dela. Testuan aipatzen da, Euskaltzalen topaguneak funtzio garrantzitsua bete dituela eta dituela betetzeko. Euskalgintzan eta euskararen biziberritze prozesuan. Eta hor daukagu, Euskal Herri osoan zehar, euskararen erabilera ardatz, herritarrak tokian toki eta nazio mailan aktibatzea. Eta mugimendu euskaltzale eraldatzaile anitz eta sendoa antolatu eta dinamizatzea. Esango nuke, edozein hizkuntza biziberritze prozesua batez ere prozesu soziopolitikoa dela. Eta esango nuke, batez ere gainera eraldaketa prozesu sozial badela. Aipatu dugun funtzio hori beraz oso garrantzitsua da. Esango nuke funtzioezkoa dela. Mugimendu euskaltzale sendorik gabe ez ginen gauden lekura iritsiko eta nekez egingo du aurrera biziberritze prozesuak. Zorionez, Euskaltzaleen topagunea ez da langintza honetan ari den erakunde bakarra. Hemen zaudete, Euskalgintzan ere, lan honetan ari zareten hainbat erakundetako ordezkariak. Baina, gure buruari, aitortzen badiogu, mugimendu soziala garela eta gure muineko funtzio hori dela, funtzio hori maila nazionalean, naiz tokian toki, modu eraginkorrean bete ahal izateko, uste dut lan handia dugula. Izan ere, eta lehen ere jasonek esan du, apaltasunetik aitortu behar dugu, Euskaltzalen topagunea ez dela nahiko genuken bezain indartsua. Uste dut hori, aitortzetik hasi behar dugula. Egia da, sare, oinarri eta egitura zabala daukagula. Baina eman nahi dugun jauziaren perspektibatik begiratuta ahul gaude. Ahul gaudugu eta esango nuke oro har ahul dagoela Euskalgintza. Une eta ekimen jakin batzuetan izan genezaken indarraren potentzialtasuna sumatzen badugu ere. Eta sumatzen dugu, baina gero hori egunero ez da hain garbi ikusten. Uste dut, puntu hori importantea da. Bigarrena da, zabaldu eta indartu egin behar dugu tokian toki eta nazio mailan. Kongresuan markatzen den helburua oso ambiziotsua da, baina baita egingarria ere. Baina oso serio hartu beharreko gaia dago. Garbi dago, gure eragina zabaldu nahi baldin badugu, topaguneak barnebiltzen duen unibertsoa eta indarra ere zabaldu egin behar direla. Garbi eta motz esan da. Askoz ere, elkarte gehiago behar ditugu Euskal Herri osoan zehar. Askoz ere, militante eta aktivista gehiago behar ditugu Euskal Herrian zehar, eta askoz ere, harreman sare zabalagoak behar ditu topaguneak, eta berau osatzen duten eta osatuko duten talde eta elkartek. Azken batean, zabal edatutako eta ongi errotutako mugimendurik gabe, ezinezkoa izango da, txostenean aipatzen diren funtzioak eta helburuak lortzea. Hirugarren idea litzateke, txostenean aipatzen den horretatik da, garai, aukera eta behar berrietara egokitu behar dugula. Bide luze egin dugu, oso aberatsa izan da, oso aberatsa izaten ari da, baina gizartea aldatu eginda, aldatzen ari da eta aldatuko da. Militatzeko eta saretzeko moduak ere ez dira lehenguak. Eta gure mugimenduak jakin behar du egokitzen garai berri hauek eskatzen duten horretara. Egia da, aztergai ugari ditugula eskuartean. Aztergai horietako batzuk nik uste topagunea sortu zen egunean ere bazeudela.
baina beste berri batzuk ere etorri dira. Eta hor, batzuk aipatzearren, esateko, antolatzeko eta funtzionatzeko egitura motak eta moldeak. Bolondrezen egitekoak eta berauen eta teknikarien arteko funtzioen banaketa teknikaririk dagoen kasuetan. Euskaltzaleen orbanekoekiko harremanak, federazioaren eta elkarteen arteko harremanen izaera, intersekzionalitatea, elkarlanaren eta aldarrikapenaren arteko oreka eta uztarketa, beste eraldaketa mugimenduekiko harreman motak. Bueno, gai hoien inguruko hainbat pista ere ekarri ditu txostenak, eta ikusten dugu, gai horiek ere sakon aztertzen jarraitu beharko dugula. Laugarren idea da, euskaltzale aktiboen gune konektatuak osatzea ezinbestekoa izango da. Herritarrak ahalduntzea aipatzen da lehen baldintza honen izenburuan. Ni bada aspektu bat nabarmendu nahiko nukena, ez? Eta uste dut gure mugimenduaren zutoina ere izan dela sortu zen egunetik beretik, ez? Eta da, mugimendua edatuko bada, tokian toki beti egon beharko duela, gurditik tiratzeko prest dagoen nukleo, behar bada txiki, baino gogor, ilusionatu eta militantea. Askotan egitura tekniko batek lagunduta, babestuta eta baita hainbatetan gidatuta ere. Baina nukleo horiek gabe, nekez edatuko da mugimendua eta gure buruari aitortu dugun funtzioare ezingo dugu bete. Hau da, mugimendua sendotzea funtsezkoa dela. Esango nuke ere, euskara ez da salbatuko herri batean ala bestean. Nazio osoan bizi berrituko da, edo ez da bizi berrituko. Baina bizi berritu, herriz herri, auzoz auzo eta eremu ere bizi berrituko da. Beraz, tokian tokiko antolaketa ezinbestekoa da, baina baita nazio mailako koordinazioa eta saretzea. Eta bietan badugu zer hobetu eta zer landua. Bosgarren idea litzateke, gure harreman eta konplizitate sareak edatuz, eman ahal izango dugula jauzia. Gure harreman esparruak eta eragin eremuak zabaltzea, helburutzat aipatzen dira txostenean. Eta hori, beste mugimendu eraldatzaileekiko konplizitatea handituz lortuko dela ere esaten dugu, eta sektore sozial gehiagotara zabalduz. Etorri berria, gazteak edo erdaldunen atxikimendua behin baino gehiagotan irakurri dituzue txostenean ere. Eta hor, ahalik eta eragile eta euskaltzale gehienekin saretzea izango litzateke helburua. Aspektu honetan ere esango nuke, jauzi bat emateko tenorea heldu dela. Bakoitzak, eta hau garrantzitsua dere, oso egoera eta abiapuntu desberdinetatik abiatzen gara, baina bakoitzak bizi dugun errealitate eta abiapuntu horretatik urrats bat aurrera egin genezake. Edo bi, edo hiru. Uste dut, guztien ahalak ez direla berdinak, baina denok jarri behar dugula burua jauzi horietan. Seigarren litzateke, bidea jorratzeko formazioa eta ahalduntzea oinarri direla. Txostenean aipatzen den bezala, formazioa eta parteideen ahalduntzea oso garrantzitsuak izango dira. Bazkide, parteide eta herritar ahaldunduak eta kontzientziatuak behar ditugu, mundu gero eta globalizatuago eta homogenizatzaileago honetan, hizkuntza hegemonikoen indarrari eta oldarraldiari aurre egiteko prestatuta egongo direnak. Euskaltzale aktiboen sare zabal indartsu eta ongi antolatua, tokian tokiko sarearekin guztiz konektatuta egonik, oinarri ezinbestekoa izango dugu. Eta 6 puntu aipatu ditut, baina 7. oparituko izuet, eta da, gure antolaketa eta saretze moduak ere aztertu egin beharko ditugula. Gaur onartuko den txosten hau, gero lurrera ekarri beharko da, eta lehen jasonek esan duen bezala ere, hor badago zer aztertu eta zer zehaztu, ez? Hainbat puntu berriro aztertu egin beharko ditugu. Nola gaude antolatuta? Hori, bai, topagune gisa, baina baita ere herrietan. Nola antolatu beharko genuke? Nola lortu aktivisten sare zabal eta koordinatua nazio mailan eta tokian koki? Eta hori etorriko da. Nola saretu behar dugu tokian toki eta nazio mailan? Nola dauzkago antolatuta gure zuzendaritzak eta lantaldeak? Transmisioa bermatuta aldaukagu. Nora eta zenbat zabaldu nahi dugu? Uste dut gaur onartuko den, sorpresa handirik espada bintzat, gaur onartuko den txosten honek akulu izan beharko lukela bide honetan, eta topagune osoak, federazioak eta tokian tokiko elkarteak jauzi esanguratsu bat eman dezagun
pista honak emango dizkigula. Hala bedi. Egunon. Neri bigarren ardatza egokitu zait, ikusten duzue. Bigarren ardatz horretan, hitz egiten da harreman sare sendoez. Bueno, ikusiko duzue hainbat ideia saretzen direla baita ere, Kikek esan ditu hainbat gauzarekin, ezta? Harreman sare sendoak izatea askotariko eragile eta mugimenduekin, ezta? Eta horrek, lanildo nagusi batzuk edo proposatzen ditu. Batetik, euskalgintzaren baitako harremanak sendotzeaz hitz egiten denean, nazio mailan eta herri bakoitzean euskalgintzako beste eragileekin harremanak sendotzea eta zaintzea, ezta? Esan nahi du, osagarritasuna sustatzea eta elkarlanerako aliantzak bideratzea. Eta gizarte eragileekiko harremanak sendotzea ere bada, ezta? Lanildo bat. Eta horrek suposatzen du, gizarte eragileekin harreman osasuntsuak eta eraginkorrak izateko metodologiak ikasi, berritu, garatu eta zabaltzea. Eta kontziente gara, aditz asko daudela. Eta hemen atzean ekintza pila. Egon daitezkela, ezta? Esan nahi dut, esaldi bakarrean gauza oso konplexuak datoz. Beste hildo bat izango da euskalgintzan ezoikoak eta askotarikoak diren eragileekin bi norabideko aliantzak eragin eta lantzea. Eta gizarte bizitzan eragina duten eragile, sektore, mugimendu sozial eta erakundeekin harremanak sendotzeko plangintzak lantzea. Beraz, bigarren ardatz honek indarra jartzen du saretze eta elkarlanean, ezta? Funtsezkoa dalako, ezta? Erabileran jauzi bat emateko funtsezkoa da euskararen aldekotasuna gizartean indartzea. Behar ditugu horretarako euskararekiko jarrera baikorrak, euskara sustatzeko gogoa, euskaraz bizi nahi izatea, eta ez dira eskaera errezak, ez dira makalak, bai? Ikusten dugu premia, ez da, horiek indartzeko. Eta premia ikusten dugu baita, gaur egun epel edo hotz dauden pertsona eta sektoreak ere posizio aldekoagoetara ekartzeko, ez da? Oskarrek ere aipatu du, ez da, aldekotasuna lantzeko esparru konplexuak dauzkagu, ez da? Eta hor lana eta indarra egin behar dugu. Eta baita ere, mugimendu euskaltzalean ari gareno gure artean eta komunitatearekin harremanetan eta konektatuta egoteko premia ere badaukagu, ezta? Komeni zaigu gizartean gehiengo handi eta zabal baten konplizidadeak eta babesak lantzea, ezta? Eta euskaraz ez dakitenena ere bai, iritsi garen unera iritsita, gaur egun kontziente gara horregin behar dugun lana ezinbestekoa dela, ezta? Bai bertako erdaldunak izan, edo bai beste herrialde batzuetatik etorritako bizilagun berriak izan, ezta? Eta igual, bigarren horretan, geldituko naiz apur bat, azken aldi honetan, esparru horretan, desenteari naizelako, ezta? Eta iruditzen zait, azken hori garrantzitsua dela, aurre ikusten dalako bizilagun horiek etortzen jarraituko dutela. Eta gaur egun EAen 11% eta piku, eta Nafarroan 15% eta piku baldima dira, epertainera laurdenetik gora izango direla. Eta etorriko diren asko eta asko lanera etorriko dira, eta 18 urtetik gorakoak izango dira, beraz ez dira euskaldundoko eskolan. Beraz beste mota bateko lanak egin beharko ditugu hor, ezta? Eta beraiekin ere konplizidadeak ehundu ahal izateko, iruditzen zait garrantzitsua dela egiten zaien harreran hizkuntza trataera ere integratzea, ezta? Azaltzea zein diren hemengo hizkuntza komunitatearen ezaugarriak eta erronkak gehienetan ez da egiten. Guk galdetu dugun herri gehienetan, naiz eta kezka hori egon, aitortzen da hori ez dela egiten, ez da ohikoa. Eta beraien hizkuntzak eta kulturak aintzat hartzea ere funtsezkoa izango da beraien euskararekiko aldekotasuna indartzeko. Eta hemen guk asko erabiltzen dugu Amin Malufen esamolde bat, ezta? Berak esaten du horrelako lan bat egiteko gakoa elkarrekikotasunean dagoela, ezta? Berak dio
bestearengana ausardiaz joateko besoak irekita eta burua altxatuta eduki behar direla. Besoak irekita edukitzeko modu bakarra burua altu eramatea da. Pertsona batek ematen duen pauso bakoitzean, bere komunitatea traizionatzen ari dela sentitzen badu, bere burua mespertsatzen ari dela, bestearenganako hurbilketa ez da egokia izango. Ikasten ari naizen hizkuntzaren hiztunak nire hizkuntza errespetatzen ez badu, haren hizkuntza hitz egitea ez da irekitasun keinu bat izango, eta menpekotasun eta sumisio ekintza bihurtuko da. Eta uste dut euskaldunok gure historian honetaz asko dakigula. Beraz, horren aurrean nola jokatu, sentimentu horiek nola erregulatu, uste dut landu behar dugun zerbait da, ezta? Bigarren lan ardatz honek topagunearen mugimenduari irekidura ariketa hori eskatzen dio, ezta? Euskararen erabileran jauzi bat emateko helburua orain arte baino eragile gehiagorekin. Partekatzea eta konplizidade gehiago eraikitzea, Kikek ere esan duen moduan. Eta ariketa hori maila nazionalean eta tokian toki egitea, ezta? Komeni da elkarte edo erakunde bakoitzaren egoeratik eta ingurunetik abiatuta. Kontua da, txikiago edo handiagoa izan, gure ohiko harreman esparrua gainditzen hasteko garaia dugula, ezta? Beti jartzen dugu helburu moduan edo erronka moduan eta zaila egiten zaigun zerbait da, ezta? Kontuz baina, ze zabaldu nahi dugu, baina trinkotzeari utzi gabe. Ze badakigu Euskara Elkarteak sortu zirela hain zuzen ere, euskaldun jendea trinkotu beharra zegoen, ezta? Elkarrekin lan eta indarra egin ahal izateko, beraz, irekidura eta trinkotze hori nola erreguratu, nola orekatu, izango da kasu honetan badaukagun oreka hori, ezta? Joan etorri hori diseinatu eta praktikatu egin beharko dugu. Momentu honetan badauzkagu adibide txiki batzuk, eta berriz ere etorkinak dauzkat gogoan, ez da, bakizue, UEMako arnasgune eta udalerri euskaldunetan hasi direla horrelako prozesuak implementatzen, eta harreman horiek, ez da, atzerriko komunidadeetako personekin, euskaraz bizitzeko helburuarekin, euskara erdigunean jarrita. Eta, jarreretan eta badirudi, jarreretan eta euskararen aldeko, autuetan igertzen da, ez da, aldea. Konplexuagoa izango da herri erdaldunagoetan, ez da. Erronka dakigu moduan, ez da makala. Beraz, garrantzitsua izango da, kasu honetan, harreman sare horiek sustatzea eta lantzea, ez da. Batetik, euskalgintzan ari diren erakundeekiko harremanak, ez da, osagarritasuna, konplizidade horiek areagotzea izango dugu helburu, eta bestetik gizarte eragile gehiagorekin, ezta? Elkartu, elkar hobeto ezagutu, elkar ulertzen saiatu, ze iruditzen zaigu elkar ulermenetik elkarrekikotasunera eta euskararen aldekotasunarena behar da iritsi algarela, ezta? Eta harreman horretan, Kikek ere aipatu du, ezta? Ikuspegi intersekzionala ere ikusten dugu, ezta? Harreman eta saretze horretan, gai desberdina, gizarteko ikuspegi sistemikotik lan egin beharra ere, ez da, ikusten da. Azken urteetan asko hedatu den ideia da, ez da, batez ere feminismoa eta euskalgintza gurutzatzeko egin diren ahaleginetan, ez da. Ez da erraza, dinamika horietan oso originala izatea, ez da, sormena beharko dugu, ez da. Ez delako erraza dinamika berritzaileak eta pizgarriak sortzea, euskaraldiarekin eginda, baina ez da erraza eustea eta gauza berriak sortzea, ezta. Orduan, sinistuta gaude hala ere, ikuspegi sistemikoak lagunduko digula ulertzen eta ikusten euskararen aldeko mugimendua elkarlotuta dagoela gizarteko bestelako mugimenduekin. Eta gizarte sistema eraldatu nahi badugu, sistemako elementu guztiak eduki behar ditugula kontutan. Jauzia egingo badugu, elkarrekin egingo dugu. Eta bestela, nekez. Eta hori guztia egiteko, ematen diogu garrantzia handia, gure burua prestatzeari. Eta hori ere, aipatu da dagoeneko, ezta? Ze, hartu eman horietarako konfiantza behar dugu gure buruan. Guk egon behar dugu ondo prestatuta, eta entzute fase importanteak zabaldu beharko ditugu, ezta? Orduan, horretarako bideak, bide batzuk ikusten ditugu, ez? Batetik, euskararen minorizazio prozesuaren
ikuspegi historikoa lantzea eta partekatzea izango da, komunitatean eta hiztunengan eragindako ondorioak aztertzea, komunitate ezberdinetako ditugun minez eta zauriez hitz egitea, elkarrizketa hauek zabaltzen direnean hauek azaleratzen dira, hola, bai? Elkarrizketak egin direnean ikusi da oso argi emozioak sendatzeko bideak jorratzeko beharra dagoela. Alde guztietan, bai? Beste bide bat, euskal komunitatearen beharrak ongi argudiatu behar ditugu, ezta? Lehentasunak ongi aukeratu, helburuak eta estrategiak bereizi eta ongi komunikatu, terminologia zaindu, besteenak entzuteko eta aintzat hartzeko jarrera, ezta? Behar dugu, jarrera eta ikuspegi bat. Eta gizarte ikuspegi zabala edukitzea ere komeni zaigu, ezberdintasun sozialak, askotariko jaioterriak, egoera soziolinguistiko eta ideologiko ezberdinak, eta ikuspegi intersekzionala ere kontutan hartuta. Beraz, harreman sare horiek sistematikoki landu beharko ditugu, eta eragile bakoitzarengana gerturatzeko moduak landu, praktikatu, aztertu, hemendik aurrera, elkarrekin espero dago. Eskerrik asko. Egunon, niri egokitu zait hirugarren ardatzaren azalpena egitea edo ez dakit interpretazioa edo bintzat nire begirada edo azaltzea. Eta egia esan ja nire hit gehienak zapaldu dizkidate aurrekoek, beraz, saiatuko naiz ez dakit zerbait berririk esanen dudan edo, baina bixe. Literalki hirugarren ardatz honek esaten duena, aipatzen duena da, euskal identitate askotariko ireki eta inklusiboa sendotzeko imaginarioa, diskursoa eta jokerak berrikusi eta gizarteratu behar ditugula heldu diren urteetan. Hildo honen azalpenean, hainbat galdera jasota daude, gaur eztabaidagai dugun txostenean, alde batek zer den euskalduna izatea, nolakoak gara euskaldunak eta euskaltzaleak, nolakoa irudia gizarteratzen dugu, nola ikusten gaituzte besteek, eta suposatzen da nik gaur erantzunen bat eman behar duela, spoiler ez dut eginen, gaurkoan eskatu zaigona da pixkat gure begiradatik edo honen irakurketatxo labur bat egitea aldela. Eta, hau eskatu zigutenean niri burura etorri zitzaidan, Nora Harawayk esaten duena pixkat begiradak beti nonbaiten kokatuak daudela, ez orduan, gaurko begirada ekarri nahiko nuke arga ertzetik, eta bertako hainbat proiektu ezagutzen ditudan ez eta hortik hitz eginen dut, hori delako ezagutzen duena, bale? Orduan, galdera horiek erantzuteko edo pixkat txosten honek proposatzen duena, edo hala ulertu dunik da, alde batetik ulertzen saiatzea, alde batetik inguruan dugun edo bizi garen gizarte hau dinamikoa dela, bai, aldakorra dela. Batzutan badugu tentazioa argazki eta proposamen estatikoak erabiltzeko, ez? Eta, argazki horiek edo analisi horiek ez digute balio denbora azkarrean eraldatzen ari zaigun gizarte honetarako. Lehenkikek aipatu du indarberritze eta bizibirritze prozesu hau, prozesu soziopolitikoa dela, hein handi batean, eta edozein mugimendu politikok esanen du, eginen duena da sujetu bat imaginatu, bai, nori ari gatzaio hitz egiten, norekin egin nahi dugu lan, eta, iruditzen zait errazago edo simpleago litzatekela gure jardunerako sujetu bakar, koherente, esenzialista bat eukitzea, alegia euskaldun tipo bat eukitzea, ez, estereotipo bat, azken finean, baina zorionez gure helburuak, gure ametsa, gure errealidadea askoz aberatsagoa da, eta biziki interesgarriagoa. Ezin dugu euskaldun, euskaltzale bakarra gogoan eduki. Ezin diogu identitate bakar eta bakartzaleari mintzatu. Identitate konplexuak, estetika anitzak, begirada periferikoak, estrategia inklusiboak eta askoz gehiago behar ditugu. Finean, komunitate aberatsak nahi ditugu zeintzu guztietan. Eta beraz, nola eraikiko ditugu komunitateen arteko zubi horiek? Nola indartuko? Nola aldunduko dugu alde batetik gure hizkuntz komunitatea? Baina berdenboran nola berastuko barkatu eta elikatuko dugu komunitate zabaletik, alegia inguruan dugun komunitate zabalago batetik, ez? Aldekoak behar ditugu, empatikoak, aliatuak, konplizeak. Baina
harremana norabide bikoa behar du, bai ala bai. Zer eginen dugu euskal komunitate eta euskaltzale komunitateko kideok gehiago izan gaitezen? Zentzu batean, eta modu batean, hizkuntz ekologiaren paradosak bizi gaitu. Inoizko hizkuntza aniztasun handiena dugu gure auzoetan, gure herrietan, baina aldi berean, hizkuntza boteretsuen homogeneotasun eta nahi edatzaileak arriskuan jartzen ditu gurea bezalako hizkuntzak. Euskarak, lur honetan bakarrik bete ditzake bere funtzioak. Baina aldi berean, hizkuntza aniztasuna berma dadin eta bizikidetza linguistikoan aitzindari izatea tokaitzen zaigu. Eta hemen dago pixka paradosa, bai? Boteretsuen handi nahiak ez baitu hori eginen. Orduan, probestu dezagun abagune hori, hizkuntz ekologia erradikala praktikatzeko. Gure auzo eta herrietako bizilagunekin batera. Estatuen zurruntasun linguistiko, legal eta haratago. Eta beraz, iruditzen zait, eta hori ere azpimarratzen da gaur eztabaidagai dugun txosten hortan, praktikak, diskursoak, berrasmatu, beregituratu, berrimaginatu behar ditugu hemen eta orain. Gure esku ditugun komunikabidetan, gure egungo jardunean, elkartetako eguneko jardunean. Imaginario berriak marraztu behar ditugu, utopia eta epika berriak sortu, eta ekintza. Alegia, iruditzen zait, modu batean, elkarteetan, mugimenduetan, ekintzaren bitartez sortzen dugula, ekintzaren bitartez aldatzen dugula gizartea, ez batzuek politika prefiguratibo deitzen duten hori, alegia, nola ekintzaren bitartez, hasten garen etorkizuneko mundu hori, imaginatzen dugun mundu hori eraikitzen, ez? Beraz, homogeneotasunaren tentazioari, aniztasun nahiaz erantzun beharko genioke. Autoritarismo olatuari, aliantza sendoz, gure auzoetan eta gure herrietan. Bigarren euskaraldiaren kantuak errepikan aipatzen zuen asko garela, baino ez aski. Eta ni erabat ados naiz, gehiago behar dugu izan eta gehiago izan nahi dugu gainera. Eta horrexegatik kongresu hontan eta heldu diren urteetarako hauek dira Euskaltzalen topaguneak proposatzen dituen lanildoak. Alde batetik, euskalgintzak zer nolako imaginarioa eta diskurtsoak zabaltzen dituen eta zenbateraino garen irekiak eta inklusiboak aztertu eta behar diren egokitzapenak egitea. Bigarrenik, gaurko errealitate sozial berrira egokituriko imaginarioa eta diskurtsoak garatu eta sozializatu, liberean. Eta azkenik, gure praktikak, gure jokaerak, bai, erakunde Euskaltzalen topagunearenak, baina baita ere herri-zerri auzo elkarteok ditugunak, gure praktikak, gure jokaerak berrikusi eta praktika berritzaileak imaginatu, esperimentatu eta probatu. Eta mila esker, honit. Bueno, Iñakik spoilerrari buruz esan duena orain biderriru da. Orduan saiatuko naiz, zerbait berria esaten. Baina, bueno, hori. Niri laugarren ardatza azaltzea egokitu zait. Azalpen batzuk botako ditut, baina egia esan galdera eta zalantza mordoska bat ere badakarzkit. Baina uste dudalako hau dela lekua eta momentua horretarako. Eta zalantzari gabeko bide berri bat, ez dela benetan bide berri bat. Beraz, bueno, hori lehenengo ohartxoa. Bai Kikek, bai Karmelek eta bai Iñakik, erabileraren aro honetan sartzeko gako oso garrantzitsuak eman dituzte. Eta, laugarren ardatz honek proposatzen duena da, honi guztiari zentzua emango dioten hiztunak sortzea, ez? Guk honekin, lanildo honekin proposatzen duguna da, hiztunak sortzeko eta sozializatzeko ekimenak eta egitasmoak aurrera eraman behar ditugula. Lan horretan, bi behar edo bi hildo identifikatzen ditugu. Batetik gehiago igual ezagutzari begirakoak, eta beste batzuk erabilerari begirakoak. Da, motivazioa horri bilera, bai batean, bai bestean, zehar lerro gisa, ez? Sartuko naiz lehenik eta behin apur bat ezagutzari dagozkion bi hildoetan, eta, txostenan argi adierazten dugu, ez? Euskalduntze sistema unibertsal bat behar dugula.
kalitatezko pedagogietan oinarritu egongo dena, malgua izango dena, erakargarria, doakoa. Uste dut mugimendu euskaltzalearen oinarrizko kezketako bat dela eta euskarak salto kualitatibo hori eman nahi badu egin beharreko kontua dela. Baina era berean ez da euskaltzalen topagunearen ohiko lan esparrua. Bai ordea, sentsibilizazioa eta sustapena, ez? Eta hor ikusten dugu guk geure burua. Euskara ikasteko motiboak, arrazoiak bilatzen, sentsibilizazioan eragiten, euskalduntze sisteman, prozedura eraginkorrak sor daitezen sustapen lana egiten. Eta, bueno, horretaratoz bi lan hildo horiek, ez? Denbora mugatua denez, lan hildoien barruan dauden bi ideia interesgarrienak, edo, niri berritzaileen edo egin zaizkidanak aipatuko ditut. Batetik hiztun tipologia eta hizkera guztiei zilegitasuna emateko diskurtsoak garatzearen beharra. Egia esan Iñaki ondo azaldu du, beraz ez naiz asko luzatuko, baina uste dut euskaldun izateko modu bat eta bakarra ez dagoela, ez dago euskaraz hitz egiteko modu bat eta bakarra, eta hori, euskalduna, euskaliztuna izateko modu desberdinei lekua egiteak eta alduntze prozesu bat egiteak uste dut eragin oso positiboa izan dezakela, baita euskara ikasteko motivazio gisa ere bai. Eta bigarren kontua, ulermenaren garrantziaz gogoetatzea. Mugimendu euskaltzaren helburua beti izango da hiztun osoak lortzea, ez? Hori da gure hortzi muga. Baina modu unibertsalean ulermena eskuratzeak, jauzi bat emateko aukera eman dezake, ez? Peio Jauregik askotan erabiltzen duen metafora da, oraintxe bertan, euskal hiztunon gizartea ez, zulatutako txalupa bat dela, ez? Ura sartzen zaigu denbora guztien, harreman guztietan daude zuloak. Orduan, ulermenak gutxienez, belarri prest gizarte batek zuloiek estaltzeko aukera eman dezake, ez? Ahaztu gabe, bakoitzak dagoen lekutik egin behar duela aurrera, eta ezin garela ulermenean geratu, baina nik uste dut gaur-gaurkoz, ez, maila kolektiboan dugun erronka agian ulermenarena izan daitekela, beraz, horren inguruan gogoetatzea ere interesgarria iruditzen zait. Eta, hirugarren ardatza, apur bat erabilerari edo begirakoa. Uste dut, hau dela euskaltzaren topagunaren eta mugimendu euskaltzaren muineko funtzioetako bat, ez? Erabilera espazioak sortzea, hiztunek sozializatzeko espazioak izan ditzaten ahalbidetzea. Eta, horretara dator lan hildo hau. Lan hildoak honela dio zehazki, ez? Eremu ez formalean euskalduntze komunitarioaren eskaintza indartzeko eta edatzeko baliabideak eta espazioak sortu, edatu eta gizarteratu. Horren azpian gero 6 eregin daude eta apurat horretan sartuko naiz, baina geratu nahiko nuke lehenik komunitario horretan urte honetan zehar eta kongresuan zeresan handia eman duelako hitza izan dalako, ez? Ikuspegi komunitarioa edo komunitatea. Soziolinguistikoki hiztun komunitatea zer den badakigu, baina gero hori lurrera jaitsi eta bai mugimendu barruan, bai kanpoan modu oso desberdinetara ulertzen dugun zerbait da, eta zalantza, galdera asko sortzen dituena, ez? Argi dagoena da, Euskara elkarteok, bai komunitatetik eta komunitatearentzat egiten dugula lan, ez? Baina bide horretan agian gaur egun dauden zalantza, galdera bien inguruan hausnartzea uste dut interesgarria izan daitekela, ez? Zer da komunitatea, zer da gure komunitatea, harreman sare horretatik norbait kanpo geratzen da, kanpo geratzen diren horiek beti dituzte ezaugarri berak, identifikatuta ditugu komunitatearen beharrak zeintzuk diren, edo hurbileko komunitatearen beharrak zeintzuk diren. Uste dut badagoela hor aurrera egiteko, hausnartzeko bide polit bat, ez? Eta, behin hori esan da, 6 eregin edo aipatzen dira lan hildo honen barruan. Lehenik eta behin, aipatzen da, gure ohiko eskaintza ez gizarteratu behar dugula. Sekulako kalitatea duten proiektuak daude mugimendu euskaltzalaren barruan. Bai nazio mailan, euskaraldia, mintza praktika, bai tokian toki, ez? Bidasoako azokan ikusi genuen bezala, beraz, proiektu horien eragin uina edo edatzea uste dut badela
egiteko garrantzitsu bat, ez? Dagoenari balioa eman eta hori zabaltzea. Bigarren kontua, Karmelegia ondo azaldu digu, baina hizkuntza harrera komunitarioa lantzea. Gaur-gaurkoz Euskara erdigunean izango duen euskal gizarte kohesionatu bat nahi badugu, uste dut honi heldu egin behar zaiola, bai maila egituratuan, bai norbanako mailan, etorri berriei, baina baita euskara ikasten ari direnei, Euskal Herrian bizita euskaratik urrun daudenei, eta bueno, bide horretan interesgarria izan daiteke orain ari gara harremanetan hartu bai, baina eman ere bai, ikuspegi sistemikoa, harrera jasoko duten horien beharrak zeintzu diren identifikatzea eta horiei ere erantzuteko bideak bilatzen saiatzea, izan daiteke bide bat, ez? Gero hirugarrena, pedagogia eta eduki berritzaileak ateratzea, lantzea, uste dut hau lehentasunezko kontua dela ere bai, elkarteatik askotan jasotzen dugun kontua delako eta kongresuaren baitan asko esan da, ez? Hausnarketa ondo, diskurtsa oso ondo, baina orain nola egiten dut honi helbutekan edo honi emintza praktika taldean tresnak behar ditugu. Beraz, hiztegi sektorialak, zitzaien formazioak, baliabide kutxak, hau dena lurrera ekartzeko lan mardula dugu, baina uste dut egin beharra dela, ez? Egin beharra dagoela. Azkeneko, laugarren eta bosgarrenak, hauek batera aipatuko ditut ere bai. Euskara eremu digitalean eta ikusentzunezkoetan txertatzea. Gaurko realitatean ukaezina da, ez? Horre ere sartu behar dugula, baina horre ere beste 1000 galdera sortzen dira, ez? Nola egiten dugu hori, nola sortu kalitatezko edukia, baina gero modu masiboan kontsumituko dena, nola egin merkatuaren logikaren kontra eta euskaraz ekoiztera animatu ekoizleak, nola egin euskaraz dakiten, baina gaztelaniaz hobeto moldatzen diren horiek euskaraz kontsumi dezaten. Erronka potoloa da, baina nik uste dut honi ere heldu behar zaiola, eta gero Ibanek azalduko duen akordio soziopolitiko instituzionalak nik uste dut baduela hor zer esana. Eta amaitu nahiko nuke lankidetzen azken zereginarekin, proposatzen dugu, laugarren ardatz honetan, hezkuntza ez formalean eragiten dabiltzan elkarteekin harremana lankidetza estutzea, eta bereziki kukulaixirekin lankidetza estutzea. Nik sekulako potentzialitatea ikusten dute hezkuntza ez formalean, mugimendu euskaltzalearen barruan, helburu asko eta hemen esaten diren gauza asko lortu daitezke bertatik, eta gaur-gaurkoz hezkuntza ez formalean diharduten elkarteak euskaltzaleen topagunearen barruan kukulaixin daude egituratuta, ez? Sekulako grina berritzeko gaitasuna daukaten elkarteak dira, ikusten ditut niken bandi batzuk, Iñaki, Jone, Ainoa, Aritz, eragiteko gaitasuna duten elkarteak, beraz, uste dut, estrategia, 10 urte hauetako estrategia honetan beharrezkoa izango dela, hezkuntza ez formaleko elkartekin, eta beraz, kukulaixirekin ere lankidetza aurrera eramatea, eta denoke elkarrekin helburu honi eustea. Eta hori izan da. Azkena izan daiteke Metallica, izan daiteke lehen esan diturkok autoeskoba bat edo, ez da? Bosgarren ardatza. Erabileran jauzia egiteko emateko akordio soziopolitiko instituzional berria bultzatu. Hiruhitza handi alemanaren moduan, akordio soziopolitiko instituzional berria bultzatu. Lanildo nagusiak hortaude, eta saiatuko naiz horiek pixkat jaisten. Euskal Herria 7 bat nahi baduzu, baina 3 bat bai. Lehen entzun dugu Oskar estaterako, Nafarroatik izketan, eta Nafarroako egoera bat da. Ez hobea eta ez txarragoa, bat. EAEkoa ere bat da, eta EAtik badukagu askotan zentrismo, ez dakit nola esan, zentrakeria edo. Zera hori, eta uste dut, iparralderako ere berdin, badago beste era bat egitekoa, eta era guztia dira honak, euskara sustatzeko moduak asko dira, makina badira,
eta 3 makinak engrasatuta izatea komeni zaigu, eta horretarako topagunea ezinbesteko izango da honetan, beste eragile askorekin batera noski. Kulturarena izan daiteke, baina akordioarena ere bai, akordioak beharko ditugu. Ez akordio bakarra, Coca-Colaren formulak balio dio Coca-Colari, baina Euskaldunoi eta oro har esango nuke gaur bizi dugun egoera honetan, gizartean oro har akordio bakarrak gutxitan balio dutela. Behar ditugu akordioak modu ezberdinetan, erritmo diferentetan, euskararen erabileran jauzi bat egiteko behar ditugu jokatzeko modu ezberdinak eta horretarako beraz neurri ezberdinak, neurriak beharko ditugu, eta hau entzun dugu beste islarikideen hauetan ere modu ezberdinetan eta irekidura handiz egin beharko direnak. Garentxo honetatik, entzun dugu pare bat hitzartzetan nahi genuken besteko lekuan eskaudela, baina zer demondre, bagaude, bagaude eta bagara eta egin genezake eta egin beharko dugu gainera. Orduan, ez flipatu, orain euskaltzaindiak ero hartu ditza, eta ez flipatu, edo bai, flipatu, zergatik ez. Askoz ere anbiziotsuago izatea dagokigu orain. Orain aukera ona daukagu, topagunea indartuago batekin, eta alda, zuzendaritza edarra daukagu esaterako, presidente berriarekin gainera, edarra. Eta uste dut, badaukagula nun egin, nola egin, eta flipatu ere egin behar dugula, ze amesten ez badugu eskara heltzen. Oso gertura begira jarduten dugu sarri, kontrara esango nuke askotan gogoetan ere bakarri bagabiltzala, eta egin behar da, flipatu bai, baina egin da. Bultzada soziopolitiko-ekonomikoak adostu beharko ditugu erakundeekin. Ez erakundeak ikusita han dauden zerbait abstraktoa moduan, ez espadakuk aukeratua baitira, eta gure artekoak aukeratzen baititugu. Batzutan modu batekoa eta batzutan beste batekoa, baina batera egin beharko dugu beraiekin batera. Eta akordioak eta adostasunak eskatzen du batera egitea eta bertatik bertara egitea ere bai. Ez goiti bera, ez beti gora, ez. Bertatik betara lehen mailak ere aipatu dira, tabernakoak eta bestelakoak, baina mai bueltan jarri beharko gara parez pare begira. Adostu, baina adostu zertarakoa ere. Adostu eskubide kolektiboa garatzeko, marko legala, estatus egokia, baina baita berago ere, inbertsioak, urratsak, epeak, ez gu pentsatutako guztia aterarko delako 3 puntu hauetan derrepentean, baina norabidea markatu eta adostu. Oso importantea adostea modu diferentetan, akordioak. Gureen artean, AEDN 40. urte horren aspatzen ari gara, lehen inotekin hori ere ageriko geratu da, AED gauza asko egin ditu. Gure artean gauza asko egin dira, baina AED ondo jardun da, ondoko herrietan ez jarduteak, zertan laguntzen digu, euskarari. Zabaldu behar dugu, kartolak zabaltzea dagokigu. Tokiko edabideetan ere gertatzen zaigu, oso ondo ibili daiteke tokiko edabide bat urolakostan, baina zabaldu behar dugu ikuspuntu hori, kartola zabaldu behar ditugu tokiko edabideak indartzu eskualde askotan. Iparraldean esaterako ez gaude bat ere ondo kokatuta. Eta behar dugu. Tokiko edabideetatik etortzen zen jarduna, baina berdin Euskal Elkarteetan, ez da. Euskal Elkarteetan ere uste dut badatorrela aro berri bat, guretik arutzatxeago ere begiratzea eta gutxienez eskualderako begirada batekin jokatzea. Ez du balio Ibarren oso ondo ibili eta Ermuan ez ibiltzea. Guztaki kasua den, ez dakik seguru Ermuan behar bada oso ondo dabiltza. Behar dugu ikuspuntu hori, behar dugu kartola zabalduta jardute hori. Nazioartean ere, hau ere gurean da, nazioartean ere kokatzen jakin behar dugu. Nazioartean kokatzeko bide laguna baditu topaguneak, kontseilua da bat, klusterra da beste bat, eta garabide da beste bat. Ezkegu ez gara martzianoak, batzutan pentsatzen dugu hori ere, baina nahualtak ero, kitsuak ero, etortzen direnean Euskal Herrira, eta haiek flipatzen dutenean gurekin, guk ere asko dago ikasteko elkarren gandik. Eta etortzen diren aldiro ikasten dugu moduan, nazioarteko begiradari ere komeni zaigu egitzea. Eta horretarako topagunea prest izan behar da, jakintzaz eta ikasketaz eta aipatu dira hainbat gauzalen, eta uste dut honetan formazioak ere baduela zer esan handia.
Gutako bakoitza badakagu etxetik jakintzatxo bat, baina jakintza hain da handia eta ez dago geldi geratzerik. Ez dago etenik horretan, jardun behar dugu eten barik ikasten, baina gozamena ere bada, eta horrela jokatu beharko genuke. Gozamen horretatik eten barik ikasten, ze jakintza horretatik askoz ere eraginkorrago izateko aukerak izango ditugu. Akordio aleman, soziopolitiko instituzionala. Gure ardura dela onartuta. Ezke akordioak egitea ez da esaterako erakundeen ardura. Guk gure arduratzat hartuta, hortik errezago lortuko ditugu akordioak. Ez dago gaur uste dut, ez dakit beste arlo batzutan ala den, sindikatua datozki burura, ez da, esaterako. Ez dakit olako funtzionatzeri badagoen. Baina guk ez dugu negoziazio maietan egoterik gaur 2023an. Gaur uste dut badagoela bi alderdi handi daude esaterako, ez denak horren saia akordioak lortzea. Edo bai, bada saia eta zer. Jarri beharko gara gehiagotan, begiratu beharko ditugu marragorriak, begiratu beharko ditugu noraino heldu gaitezkeen, non eroso sentitzen garen gu handi hori, ze honetan ere pentsatu beharko dugu, gu handi horretan ere. Eta gu handi horretan sartzen dira Euskara Elkartea, sartzen dira bestelako erakundeak, sartzen dira eragile sozial asko eta erakundeak ere bai. Gu handi horren partea. Edukietan oinarritutako akordioetan, noski, ez gato zerotik, batera jauzi 3. Kongresu honetara heldu aurretik ere, egin ditugu horrelako batzuk, eta beraz, kontutan hartu beharko dugu, ezinbestez edukietan ere, badaukagula zerbait. Garentxo esaten dudan horretan, garentxo hori beste 2 kongresu ostetik etorritako da, eta ez hori bakarrik. Gehitzen doazen jakintza asko daude, esaterako Oskarren Nafarroatik argitu digun zera, ezta. Aipatuko ditute 11 puntu, txostenean zehatz horrela aipatzen direnak, eta horrekin bukatuko, ze txostena bera irakurrita izango duzu denok. Ez dut egingo lehenko moduan galdera zenba gazte dauden, txostena irakurrituko zuen denok. Gertuko komunitatean Euskararen erabilera sozializatzeko askotariko babesgunea beharko ditugu, hizkuntza harrerak eta herritar sareen garapena eta dapena, aipatu da lehen ere, aurrera. Aisialdi eta kirolaren euskalduntzea orokortzea, hemen Euskarak kriston tartea dauka irabazteko. Kirolean, ez dakit edade honetan horren beste, baina gazteagoak asko dabiltza, asko, eta asko daukago irabazteko horretan, eta baita aisialdian ere. Esaterako honetan oso inteligenten ere ustez, aedek, berri aipatuko dut, nola egin zuen, Txatxilipurdi taldea atera aedetik, atera esan nahi dute, bat da dena ez da, baina funtzionatzeko modu independientean, eta asko hobeto funtzionatzen duela uste dutenetakoa naiz, garatu egiten da bera, eta Euskara Elkarteon barruan dena eukitzea baino behar bada batzutan hobeto da, atera, ez urrundu, eta eragin esparru bat izan da, eta zilborrestea guztiz moztu barik, baina autonomia eta independentzia horrekin jokatzen utziz, askoz ere gauza gehiagotara heltzen delako. Eustot hori beste egitekoetako bat izango dela. Lan munduan euskalduntzean jauzi emateko plangintzak eta baliabidea behar ditugu, gero eta ezagutza handiago duen jente asko daukagu, lantokietara helduta dakizu moduan, beti euskaraz funtzionatzea, zail xamarre baten da batzutan. Horretan ere hainbat enpresa eta baditugu ondo lanean, baina ezingo dugu urrengo urtetan erronka bat izango da, eta topagunak ere izan beharko du hor zer esana. Euskara ardatz izango duen Euskal Herriko estrategia digitala sortzea, hitz egin duen ere horretik estrategia digitalaren beharraz, eta honetan ere badabiltza hainbat esparro diferentetan, eta horiekin bat egin beharko dugu. Oso ohituratuak edo gaude egiten dugun horretan eta urtetan egin dugun horretan. Kontzertu bat antolatzea errazago zaigu, eta estrategia digitala zer? Nun daude ba? Gazteak, esain gazteak, eta zuok, ni, gu. Ez algaude digitalan ere, zenbat ordu? Zenbat pantalla ordu? Behar bada Euskal Elkartea gero hor zerbait egin beharko genuke. Iruditzen zait egin beharko dugula. Behar. Bat badago eta beharko dugula iruditzen zait. Euskal komunitatearen imaginario inklusiboa eta askotarikoa eguneratzeko ekimena beharko ditugu. Euskara ardatz duen Euskal kulturgintza garatzea. Seguru nago sala honetan ez dagoela inor, Euskararen garapena eta kulturgintzarena aparte ulertzen dituenik.
ez dago euskaraz aurrera egiterik, kulturgintzan aurrera egin gabe, eta bat direla. Aipatzen da txostenean, eta ni hemen pixkat sota da. Tokikomekin batera Euskal Hedabide Sistema elkarlan joerak bultzatu eta komunikabide sistema indartsua sortzen laguntzea. Euskaltzain jatik esaterako ere badailtza gogoeta gune batean eta horre ere pausoak ematen ari dira. Baina topaguneari tokatzen zaiona Tokikomekin batera. Topagunean lehen barruan zegoen Hedabide Saila ere orain aldendu da eta esango nuke garatu dela, nik esatea ere, baina garatu dela Tokikom eta lagundu duela horretan. Topagune hor egon da. Estrategia mailako kontuak, bizio mailako kontuak galdu gabe. Ez da tokiko bat ere hasi elebitan argitaratzen. Eta badakien nondik egiten dugun lan. Baina, pentsatzen dut, hedabide sisteman elkarlan joera horrek garatu beharko ditugula, eta hemen ere utzi beharko dugu gure mantxetatik ikuste dutza. Ez dauka zentzurik mantxeta batzutan ondo joan, eta ondokoan oker samar joatea. Ez dauka zentzurik eraginkorrak izateko aukerak izan eta horrei uko egitea. Ez dauka. Euskaraz ezin dugu hori permititu eta euro bakoitzari dizdira ateratzea gure langintzetako bat izan behar da. Euskalduntze sistemako berme guztiak eskaintzea bai, euskaltegietan, baita hezkuntza arautuan ere, zer esan euskaltegietan egiten ari diren lanaz eta Tokikometik irakurlea behar baditu euskaltegiak ere beharko ditu. Zelen esandako datuetan, petza zenbat diren, 18 urtetik gora datozenak, ez da, gure artean bizitzera. Mugimendu euskaltzalea sendotzeko, babes politiko-ekonomikoa indartzea, epe motzerako, zein luzerako harreman sareak erunduz, sareen aipatu dugu batzutan ere, saretzea gure aurrekoek eta behar bada eguraldi pertsonek ere bai, gizon eta emakumeek, saretzea esaten den bakoitzean ikusten dituzten lainoak saretzen, alde batera eta bestera joaten. Guk sare hori egin behar dugu, josi egin behar dugu. Eta horretarako, gure denporak administratu beharrean gaude, egiten dugun horrek ito barik ondokoekin ere lan egiteko. Hau esate arrazagoa da bakit, danok eritu eta ibiltzen gara eta. Baina ezinbestekoa da denporaren kopuru bat, gainontzokekin batera lan egiteko erabiltzea. Ezinbestekoa. Sarea egiteko ezinbestekoa. Bestela, saretzeko arriskoa dago. Eta gero eta urruntxo jateko lainoak. Akordioaren beharra eta eduki elikatuko duen kontakizuna osatu beharra, zelan egin behar duguna guztia, antetan ere bada biltopagunea eta ondo, Euskara osasuntzu egoteren abantaiak gizarteratzea, gure penekin, ez dago mai bueltak betetzerik eta ez dago kuadrilla ondirik egiterik. Beharko dugu abantaiak gizarteratzea, pena baditugula onartuta, hobetzeko ditugula 1000, baina ez dago dena kontinuo etenibarik kanpora esan beharrik. Uste dut honetan edikazio beharra daukagula. Eta Euskararen prestigioa areagotu eta zabaldu, preskriptorea behar ditu. Jende aterako dena, hau lanzatzera, hau ikustera. Preskriptoreak izan daitezkena 1000 motakoak. Emakume kantari on bat Euskarari ere bere garrantzian baten diona, edo izan daiteke futbolari bat, agertzen dena gure Euskara Elkartearen ekintzetan hitzaldi bat ematen. Preskriptorea moru askotan. Batera jauzin jasotakoa plazaratu beharko dugu, ez bakarrik egin, txostena imprimatu, jakurri, eta gero zabaldu. Nafarroan gero taldeko gehiago, lehen aipatu dut horrekin berdin, lehentasuna barkatzerakoan berrindatu eta jauzi egina daukagu, zoru komuna landuta, lehen aipatu dut lehendik ere badaudera kongresuak, eta nien ginituen berrikusi eta berrikusi, berrikasi eta berrikusi, eta oinarriparraketara aldabila, lehen jasonek ere aipatu duena, eta zuo zeuok zaudet jakintza metatu handia. Aste gutxi kaltzatu dutelen eskua, eta orduan ulertzen du jakintza metatu handia dagoela, eta oso importantea da sinistea, hemen gaudenetako bakoitzak balio duela, idatzi dugun lerro bakoitza aurrera eramateko. Ez dela ezin da. Osa, pertsonak hor daude, ezinbestean, eta gutako bakoitza da importantea. Eta badaki gainera amengo denok denpora asko eskaintzen diotela kausani, orduan hor jarraitza da hoki dula uste dut. Listo, denporan. Behin autoeskoa pasata,
gure bost bazkide ausarteen txanda berez bukatu da, oso eskertuta, estimatuta, batez ere zapata dago eskertuta, ze Oskar, zure pekatutxoa txiki utzi du bakarren batek, denboraren muga, baina guztiz ere interesgarriak zirenez eskertzen dizuegu. Eta orain zuen txanda dator, ze hausnarketari ere tartetxo bat ireki nahi diogu, ezta? Azken finean hemen jauzi baten beharra, aro berri baten irekiera, bide horri zehatz bat ere aipatu zaigu, eta horren gaineko zuen ekarpenak, zalantzak, kezkak eta zuen ekarpenak nahi ditugu. Eta iruditzen bazaizue, karguak beti karga duenez, galdera zaienak edo orokorrenak gero zuzendaritza batzordeko eta kongresuko buruei utziko dizkiegu, baina aurrena bost lagun hauek egin dizkiguten ekarpenen gaineko zalantzarik, kezkarik, iruzkinik nahi baldin baduzue, aurrena egingo dizkiegu, egin beharrekoak argitu ditzaten, edo zerbait egin nahi baduzue, eta gero orokorrak direnak beste utziko dizkiegu, bai? Eta gauza bat, orain ez du balio, inkestak kalean egiten ditugunean eta askotan ikusten dute mikrofonoarekin gerturatzen ari zela, eta denek egiten dute, hauxe, telefono hartu eta belarrian jarri, gero timbreak ere jotzen die eta pekatua bistan geratzen da. Eta mugikorrazari garenez, Maitanek hori baimentxo bakarra emango dizue. Telefono hartu behar baduzue disimulatzeko da, txio bat jartzeko, ze txiolariak aktibatu nahi zituen Maitanek, eta horretarako bada, baduzue baimaminik, baina bestela behintzat. Horixe, jauzi egin behar badugu, ausart jokatu behar dugu, orduan jende ausarta behar dugunez, ea zein den lehenengoa egiten duen ausart hori. Lankideak hemen ibiliko dira mikrofona eskuetan dutela, denok behar bezala entzun dezagun, beraz, eskua altxatu ezkero, bakarren batek, harentzat gero sobratu den Katerina berarentzat opari. Bale, egunon, nire galdera pixka dihoa, sarea aipatu duzue, etengabe, itzin dezuen bostek erali dezuen hitz bat izan da. Eta, lehenengo ardatza aipatzerakoan, itziten zen, euskaltzaleak aktivismora erakarri beharra, eta pixkat gure oinarriak zabaltzeko behar hortan ere jendea lanean jartza ez. Ustet, gure egiteko bat ere badala, egin nahi duen horrei zer egin eman, adostu eta goga jartzea. Eta oain dela gutxi Bilbon elkartu ginen 70.000 persona, ez? Badao masa bat, gehiago izan behar baina badao. Pixkan nire galdera horte dijoa topaguneak, ze asmo ditu etorkizunera begira euskaltzale aktiboen sare aipatu da, pixkat euskaltzale horiek saretzeko, eta nazio mailan saretuko baditu gure bai, pixkat gurera ez, bakoitzak eskualdera herri maila auzora, elkartetara ere, sare hori topagunea eta gure artean nola elikatuko dugu. Hoxe zan galdera. Zalantza dudana da, zehatza den edo orokorra? Ezkerre edo eskubi. Aulkilokoan hariko gara ben, Ez dakit ganorazko erantzun bat emango dut, beste mugimendu ondoren, baina, egia da, alde batetik, Kikek azpimarratu du bere hitzaldian ze garrantzitsua da Euskal Elkarteak, Euskal Herri osoko herri eskualdetara zabaltzea. Hori batetik topagunea bera Euskal Elkarteen Federazioa da, hori da gure gorputza, hori gabe ez egiten gara. Baina egia da baita ere, lehen esan dana, gizarte aldaketa handia dago, eta aspalditxoan ikusten ari gara Euskal Elkarte bat sortzea, zenek esadan, ero hamarkadatan lanean Euskal Elkarteetan aritu diren militanteak eta atzeden beharra daukatenean, eta atzetik ez dagoenean erreleboa, ez da, orduan, elkarte solidoak behar ditugu bai ala bai, baina euskaltzale aktiboen sarearen bidez nahiko genukeena da, eta energia hori ez dagoen lekuan eta euskaltzaleak badaude, horiekin lanean jardun behar dugu. Hori da egitasmoaren muina, ja badaramagu hortan urte pare bat bada topagunearen egiturak eta saretzerako
bide barri bat. Puntualki nolabait Euskaraldiarekin egin duguna, baino ez gure egituraren baitako, igual azalduko dut, ez da Euskaraldian herri batzordeak askoren artean eratzen ditugu, baina epe jakin baterako ariketa egiteko kasu honetan mugimendua bera, modu jarraian zabaldadin, eta hemen aipatu diren sareak eta irekitzeak eman daitezen, kaso antolatzeko bide barriak, likidoagoak, pertsonarekin, norbanakoarekin lotuagoak saretzea da lantzen ari garena, eta datorren urtera begira hori abiatzea litzake helburu Euskaltzale aktiboen sarea da behin-behineko izena. Da oso deskriptiboa, ez dakigu nola aterako dugun, Euskaltzale bakoitzak gure mugimenduan egiteko, bere ekarpena egiteko modu askotarikoak egon daitezkela, hori argi geratu zaigu gaurko ponentziekin, eta horiek guztiak nolabait artikulatzeko ahalegina izango da. Eta, datorren astetik aurrera hori izango da pixkat, proiektu horren abiatzia izango da gure lehentasunetako bat, gaurko kongresuak, txostena onartzeko du. Eskerrik asko, Jasone. Gauza bat egingo dugu, bostekoari zuzendutako galderarik baldin badago, orain probestuko dugu eta bestela baimena emango diegu, jetxi daitezen, gaixoek nahiko larritasun eta urduritasun pasa dituztelako. Beraz, haientzako galderarik ez badago, txalo zarta bat emango diegu eta buelta zaitezte zuen tokita gantzaz. Orain ez duzuela iesbiderik, aurrerantzean galderarik baldin badago, hortxe ez duen galderak, edo kezkak, edo ekarpenak, edo desadostasunak ere egon daitezke, azken finean hausnarketarako tartea delako hau, eta prozesu guztian egin dugun bezala ez da, denen artean eztabaidatu dugun bezala, azken uneko ekarpenik eta baldin badago, hoxe da unea, ez da? Uzkontzetan eta esaten den bezala, orain, edo bakarren batek, galderarik? Oantxe Andonik eramango dizue. Eguardion da azteko eta behin eskerrik asko eta zorionak urte osoko lan honekatik eta, biztan da lan ederrein dela. Neure galdera bigarren ardatzei lotuta eta elkarlanen ingurukua da. Askotan aipatu da, goixian zier, elkarlana ezinbestekoa izango dela, geure buruari esarri dotzauen, federazio moduan esarri dotzauen erronka atzarrau aurrera eruateko, baina Euskalgintzaren mugimendua topagunetik arago doa, eragile askok osatzen daue eta bakoitzak gutxi asko badauko definituta bere lan esparrua, ezta? Eta aipatzen daldi berian, erronka honi aurreitzeko ezinbestian federazio moduan, edo tokian tokiko elkarte moduan, beharko ditugula aliantzak, elkarlanak. Hori nola irudikatzen da, bai nazio mailan eta zerrin leike federazioak tokian tokiko lankidetza horreik egikaritzen joateko. Ez da gitu lertzen dan? Aliantzak, ez da, tokian tokiko, Euskalgintzako gainerako eragileekin ere. Danon artean, hau gainera guk ez dauzkagu erantzunak, gure buruetan zer gauza mota dauden partekatu aldogu, eta gero gainera zeuen artean elkarrizketa egotea edarlitzake nik zerbait aipatuko dut. Aliantza behar ditugu eta gainera aliantza berriak ere, ez? Ohiko Euskalgintzan gabiltzanon arteko lankidetza, historia bat badaukagu, emankorra kasu batzutan, beste batzutan, akaso ez daukagu astirik. Ez daukagu astirik, nahi dugu eta ez dugu topatzen lankidetza horretarako denpora, eta guk proposatzen duguna da, elkarteetatik bereziki tokian tokiko eremuan artikulatzea, ematea horri nolabait garrantzia berezia. Euskalgintzan gabiltzanon artean, herri-zerri, behar ditugu bilguneak, norabide partekatuak, beste nazio mailan, eta zorionez baditugu nazio mailako egitura kontseilua dela, konfederazioa dela, eta beste hainbat. Baina beste urrengo geruzara az gaitezen etxetik, nola daukagun
aliantza gure etxe barruan, elkartean, nola euskalgintzan, eta gero hurrengo geruzak, gizarte geruzak. Eta idea oso simple bat botako dut. Ze tokian egoera oso ezberdinetik abiatzen garela, oso jabe gara, orduan Euskaraldirako bere garaian entitateekin lan egiteko mapeoa proposatzen genuen, bueno, pues egin dezagun mapeoa. Herriz herri, topagunean, zer nolako harremanak ditugun argazki bat atara, eta zeintzuk diran gure xede talde lehentasunezko hoiek, ia hoiekin konektatuta dauden, ez gauden, hori aztertzeko, oso simple da lehen urratsa eta zenbait herritan, urrats asko eman da egongo dira, beste zenbaitzutan, nolabait, dana askoz gehiago egongo da egiteko. Ez dakit, honek zure galderari entzuten dion, baina, hau da niri otu zaidana. Nik honi gehitzeko eta, Jasunek ondo esan duen bezala, ez? Lehenengo lana izango da geure buruari begiratzea, ez? Orain arte ditugun aliantza horiek ere ikustea, berrikustea, eta gero besteak sortu behar baldin badira, aztertu norekin zer eta nola. Baina oinarrizko printzipioa betik izango da osagarritasuna. Orduan, orain zuek entzun dituzuen hauek norberari bakoitzari piztu zaizkio bere ideiak, bere aliantzak, bere mapa, bere mapeo propioa egin du konturatu gabe. Orduan, mapeo propio hoietatik, baina nazio mailako hori egiterako orduan ere, elkarrekin batera egingo dugu baita noski, baina betik ere osagarri izatera joango gara. Ez da lehiarik, ez da norekin zertarako hori horretara joango. Beti ere pentsamendua dalako batera egin behar dugulako. Orduan, orain erantzuna da, hori, azaroan 19tik aurrera badaukagula lana ere, haue guztiak diseinatzen. Mapeoa zari garela, hementxe, badaukagu ez da Euskal Herriko ordezkaritza zabala, ipar-hego, mendebal-ekialde, bakarren batek bere herriko tokikoaren berri eman nahi badu, azpimarratu, bertan dauden zalantzak edo kezkak arazoak eta nahi badituzue, bakarren batek azpimarratu nahi du zerbait, edo bestela mapeotik urrengo gaira ere pasa gaitezke, Jasonek esan bezala, hau zuen arteko, ez bakarrik trampaduko eta eserlekuen artekoa, baizik zuen artekoa ere izan daireklako ez da bai da, horreskua uste dut altxatu dula, ide batek. Keinua iruditu zait, barkatu, Besteren batek, zegin nahi. Fokupean nik askorik ez dut ikusten, baina bakarren bat baldin badago. Hemenetzitik aurrera orduan lana, irati, ez? Eta lanerako prest eta lanerako gogotxu. Oskarrek ja kontagailua jubilazioaren aia aktibatu duenez, hortxe dabil. Esan dio hori bai, ez daukala erretiratzerik, hau dena konpondu arte, eta hau dena bideratuta utzi arte. Orduan, hortxe, presiorik ez sentitu, Oskar, presiorik ez. Hortxe, beste esku bat. Bai, Andoni... Entzungo zaizu? Bueno, hola, indarra baldin badaukazuta aurrea, baina... Egunon. Ikuspuntu desberdin bat edo. Nik hitz egiten dut, Zarauzko Zirika elkartean izenean, aurten sortu dugu, 2023an. Urte askotan beraz Zarautzen ez da Euskara elkarteik egon, eta saiakerak egon dira, eta beti porrotea iritsi dira, edo, behintzat desegiten amaitu dute. Eta orduan, oraingo hontan ja, elkartea sortu dugun honetan, garbi eduki dugu gure artean, ahal duguna eta nahi duguna egitera goazela. Eta, karo, zuen diskurtsoa orain da, eta hala izan beharko luke, guk hasi berritan ez dugu errenai, baina bai entzuten gabiltzala gaur goiz osoan zehar, ardura hori eta behar hori gehiago egitera joateko, ez? Eta gu justu kontrako planteamentuakin hasi gara. Egingo dugu, baina erregabe. Orduan, ez dakit, gure planteamenduan inguruan ze ikuspuntu daukazuen zuek. Ze agian, okerrasi gara. Osagarritasuna iratia aipatu duzulen, behar dute optimistak eta errealistak,
ezta? Tira egingo duten optimista baikorroiek eta gero errealismotik ere asko izango dutenak. Frustrazioa eta nola kudeatu hori ere importantea izaten da, ezta? Norberak bere burari erronka handiak jartzen dizkionean eta gero behar duela ere eraberean ilusioa piztuko duenen bat, ez? Bai, bueno, nik zuzendariari hitza kendu diot eta osagarritasunaren izenean itzengo dut. Izan ere, nik ere itzengo dut zure ikuspuntu berberatik. Alegia, itzen nahi dut elkarte txiki berri batetik eta gure planteamentua ere horrela izan da, dela 2 urte sortu ginen, zuen aldamenean, ni Zumaiarra naiz eta Zumaiako Larraina elkartearen izenean nago topagunean, ez? Eta esperientzia hori hemen erakustea iruditzen zait oso importantea dela. Gu talde txikia gea, zuena bezala, hasi berriak, eta kezka hori oso bizi dugu, ez? Oso bizi. Eta talde txikia da, talde oso polita da, askotarikoa, ez dira denak honetatik bizi, hola esaterren, eta ilusio handiakin hasi ginen. 2 urte pasata gero, kezkak baditugu, gauzak egiten ditugu, kezkak baditugu, poza ikeragarria jaso genuen Zarauzkoa ezagutu genuenean, ikeragarria, poza ikeragarria daukagu badirudielako azpetin badagoelako, sortzeko ilusia badagoela, entzun dugu, eskualdeko, hemen aipatu den eskualdeko mugimendua zerbetin beharko genukela oso garbi daukagu, baina hortik bizi dugu asuntua. Eta egin nahia eta lana. Guk daukagun esperantza handia da hor esan den gai batekin. Lehengo larun batean, Zumaiatik Bilbora joan ginen, egun bat lagun, gitxi gora bera, guk nolabait esan dakigunez, gehiore izango zian. Alegia, badago gure bezalako horritan jende asko oso sentibera dena euskararen egoraren inguruan. Asmatuko dugu horiekin konektatzen, ez dakigu. Gure erronka da horiek guztiekin nolabait konektatzea. Eta noski talde txikira etorriko baliz beste dozen erdi balagun oso pozikongo gineateke, baina gure esango nuke obsesioa, edo gure nahi izango litzateke gutxienez euskararekin sentibera den jende horren hori guztiak zerbait egin baldin badu erreferentzia izatea, ez? Etorri guazen zerbait egitea. Ez dakigu oso ondo nola egin. Erabat humiltasunetik jendea elkartu nahiko genuke. Kantuan dala? Kantuan da. Oldarraldiaren aurrean elkartuz eta protesta egin udalaren aurrean horrela ingo dugu. Aurrak ikusten ditugula gero eta gutxiago egiten dutela edo leku batzutan bai best, etorriko gea kukula izei laguntza eskatzea. Esan nahi dut, gure helburua da txiki honetatik gutxinez sentibera den jende horrentzat zerbait plataforma bat ematea hori alde batetik eta bestetik laizter gea gu, Larraina bezala, Zarauzko zirika talera, Azkoetxikoan ikusten nahi naiz ezera, Azkoetxikon gara jungo gea, zein behar deu gure eskualdean mailan jende guzti hau elkarrekin gaudela lortzeko, ez? Nik gure ametsa izango litzateke mendikan 3 bat hilabetea, guazen egitea zerbait, Zarautzen baldin bada Zarautzen, edo Azpeitin baldin bada Azpeitin, bailara osoa aktibatzeko leku bat izango dena, ez? Gazen zerbait egitea. Kantua dala? Kantua. Edo, ez dakit, baina gutxinez jendeak jakin dezala, hor gaudela, kezkatuta gaudela, ez dala gezurra bideo gurutze batean gaudela, eta bar, guazen hori lortzea. Hortik aurrea, lagungarriena izango da nire ustez, topaguneak baldin badauka nazio mailan eragiteko gaitasuna, hori izango da topagunearen egiteko nagusia, baina gure herri txiki hauetan, guazen jendea konektatzea. Ez dut esango aktibatzea, hori hitz potola iruten zait, eta asko gustatzen zait, baina nahi nuke, baina gutxinez konektatzea. Guazen elkarrekin konektatzea. Eta luzatu gabe barkatu. Ez, ari zaizkigu ardatzak nahiko garbi geratzen, ez da? Lehen Arantzabalek aipatzen zuen eskualdeena, saretzea, osagarritasuna, badirudi ez, bintzat ideiak batak eta besteak
Lehendakariak baimen eskatu beharrik ez dauka irati. Zuk agintzen duzu hemen. Zuri moztea baita, aurkezleari moztea, horregatik. Ez kezkatu. Nik bakarrik, begira, oso irakurketa eta kontakizun polita egin den moduan, bai esatea hori da hain zuzen topagunea, ez? Elkarte berriak, sortu berriak, aldutena eta nahi dutena horretatik sortu direnak, eta 40 urteko ibilbidea daukatenak. Eta badituztena, beraien historia, beraien ikasketa, beraien igadura, beraien bizipenak. Hori da topagunea. Orduan, guk egiten duguna, eta batez ere kongresuan egin dugun ariketa izan da, desideratun bat. Ikasketa horretatik, aurrera begira jarri gaituena. Baina, sortu berrientzat ere, baliagarria dela uste duguna, 40 urte dituenarentzat ere bai, baina esaten dugunean, hau tokian toki landu behar da, hoxe da justo. Elkarteak, sortu berriak zein 40 urtekoak tokian toki lan egingo duela. Orduan, nik uste hau da topagunearen aberastasuna eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik zebenetan ilusioa ematen du sortu berria den jendeari ere entzutea eta entzute aktibo horretan ere zuen ekarpena benetan oso importantea da, eskerrik asko. Oso agarritasunaren zenean, sortu berriak, veteranoak, veteranoren bat, Gipuzkoako kostaldea, Gasteiz, hortxe, beste ekarpen bat. Aupa, egunon, Elgoi Bartik, Elgoi Pizarra, Euskaltzaleon topagunetik, gurea ez da sortu berria, 60 urte bete ditu aurten, baina beharrak sortu berri baten behar antzerako dauzkagu. 5 lan ardatz aitatu eta landu dira, baina nik uste dut nolabait lehentasunak markatu beharko ditugula. Denak ikusita denera iristea zaila da, eta denera begiratuta itxutzeko arrisku ere badago. Hau ez da niretzat pentsatzeko arriskua hor dago, eta nolabait bai federazioak berak eta bai euskara elkarteok sortu berria izan, ero 60 urteko elkartea izan, nolabait lehentasunak markatu beharko ditugula, eta herri bakoitzaren izaera eta egoera kontutan hartuta markatu beharko ditugula nolabaiteko lehentasunak, eta egiteko moduko zerbait erabaki egin behar dena eta nahi dena uztartuta. 19 hasiko garela lanean esan duela presidentak, etxeko lan horietan, zerrenda hortan, aurrenekoak edo zeintzuk izango diren edo lehentasunik bagote daukagun aukeratzen hasi beharreta. Egingo duguna da gero aulki bat kendu eta ea zein geratzen den aulkirik gabe. Bi boto jarrita arazoak. Hain zuzen ere hori da, orain egin beharrekoa ez da. Desideratun plazaratu dugu, eta horrek eskatzen duena da, hain zuzen ere ariketa hori egitea. Plan estrategiko bat diseinatzea, non lehentasunak argi eta garbi lantzen diren, hortik eratorriko diren ekintza planak, eta hori da, helduen urtean egin beharreko lana, balioko du nazio mailan bere neurrian, eta gero tokian toki, hor egon badire ere, edo plantean du lehentasunezko planteak egon badira ere, herri bakoitzean aztertu egin behar da, eta zarautzen une honetan dauden egoeran, ikusi behar dute zer egokitzen zeri heldu nahi dioten. Garbi dago, osotasuna duen planteamendu bat aurkeztu dela, eta orain egin behar dena da jeitsi, eta urteetan nolabait hori planifikatu ongi, ito ez gaitezen, eta ilusioz lan egin dezagun urtez urte, ezta? Bueno, nazu zatuko, Ez, lasai, zuk ere baimenik eskatu berrik ez daukazu. Presidenta ez zara, baina izan bazina bezala. Hau atera da, azken hilabetetan bazkideokin egindako mintegitan eta hau dana egin behar dugu. Batzutan, akaso herri baten urteko ekintza bat egiten da, herri mailan eragina daukana. Esan dugun horrek busti beza egiteko era. Ez gaitezen ito, baina kontuan har dezagun non dagoen erronka, ze harreman mota, nola proiektatzen ditugun ekintza horiek, igual bakarri da begirada kasu batzuetan. Beraz, zentzu hortan nik
uste dut ezin dugula gure burua ito, aldi berean, badaukagu erronka egiten ari ez garen zenbait konturi heltzeko eta urratsez urrats. Baina egiteko era bat ere nolabait ari gara proiektatzen eraginkorrago izan dadin gure lana, ez beti ekintza gehiago. Batzutan hiperaktibismoak ere nekatzen gaitu, erretzen gaitu, eta hori nahi nuen pixkate aipatu, ez da? Eta bai, lehentasuna jarriko dugu, tokian eta federazioan, bai, urratxez urratx, izan dakoa. Holtza bezain koloretxoak geratzen ari zaigu ekarpenena, kolore desberdinak, baina lehen uste dut Arantzabalek aipatu duela ezta hirurak bat erritmo desberdinak ditugula, momentuz bakarra entzun dugu, hortxe, mantxoago goazenok, alegia Nafarroa, Ipar Euskal Herriko ordezkaririk edo, bakarren batek hitz egin nahi, bestelakorik ere bai, noski, baina, oreka bilatze aldera, zein animatuko da, antxe, beste esku bat, izkinean. Bueno, giputxixe berriz, Zer egingo dugu ba? Inor ez da perfektua. Ez. Bakarrik, nik hemen jendia ikustea, bai gaztik eta, nik berrotamauz euskeat, bizi osun honetan, dani enantxo gazpertute ilusizio handixekin, nire zoriontasunen parte garrantzitzu, olako elkarretan egotie, eta nik usteat, Oskar este jubilako, Kike este jubilako, eta hori seinale badek. Ikustoko lanin nabanin, lan ofiziala ez tegizungo, baina hortan segiko jau. Eta, nik gero paskaltzen daun jendikin gozo guztuan gonauk, eta hori zen den ere karpentsu eta, hoxe. Ospakizune. Bai. Izan ere, nik uste eta hortan ados egongo zaret ez da jende berri erakarri behar dugu bai, baina noski hortxe, aitortza ere merezi dute, hasieratik egondakoek eta urteen poderioz eskarmentua eta eskarmentua ere ondo etorriko zaigu ikasteko, ondo egindakoak berriz ere balorean jarri eta akatsik ez errepikatzeko, beste. Txandaz libratu zarete. Besteren batek, antxe, atzekaldean. Bai, anezkerreta. Egunon, ez naiz Nafarra, Naparrokoa. Zer egingo dugu, oso gutxi gara zorionez, zorte hori dugu. Baina mugakoa. Ez nire galdera, galdera da. Egi da, aurkeztu den egitasmoa edo jarri zaigun hortzimuga edo desideratuma edo oso handia dela, oso zabala dela, askotan gertatzen zaigu ez, zuri beltzean idazten hasten garen, gauza asko jartzen dira, eta gero itolarria sentitu genezake, bati bat lur hartzeko garaian ez, eta lur hartzez badeu, jauzirik ez dago bai egiterik. Itzegin da lehentasunetaz, argi dago lehentasuna jarri beharko diela, baina horrek gainek eskatzen honik eskatu edo galdera da, o pensatu beharko genuena da, ia hor planteatu dien eginkizun guztiak, maila berekoa dien, plano berekoa dien, guztion egin berekoa dien, hasi altzeate o baldago, hasi altze pensatzen, egiteko banaketan alegia. Plano bakoitzean kokauta gauden jendeari, elkarteari, batu eta beste zer dagokion. Guzti hortan ze guztiok dena ezin dugu egin. Eta ez da igual dena hemen gaudenan egitekoa ere, alegia hor gauza batzuk egon daitezke igual beste ardura maila bat eskatze dutena eta beste posizionamentu bat eskatze dutena. Horixe da, zai galderan, horreblezio da. Hortxe, hortzimuga zabala dela, begian on jarri behar dugun, albiste hona da, hortzimuga horretan inork ez duela ezer kendu. Sobera inork ez duela ezer ikusi. Nunbait kezka hori, nondik hasi lehentasunak zein horraipatutako ardatzoien artean, ez? Esango nuke, ariketa egiteke dagoela,
urrengo urratsa dala. Eta bueno, bueltaka gabiltza, ez da, ardura, gehiegi, niretzat, aurkezten dugun proposamena lehen hainbatetan aipatu da, sistemikoa da. Zada, aintzat hartzea, komunitate, gure iztun komunitateak ze behar duen, ze gizartetan dagoen txertatuta, eta hori aintzat hartzea. Eta nik esango neuke, eta hoia da nire iritzia da, ez da, arrazoi askogatik gure historia, zatiketa baten historia ere izan dela kasu askotan, euskalgintzaren historia, eta bakoitzak bere zatitxoa, ikuspegi ezberdinetatik heldu ahalko litzaioke horri, eta nik irudikatzen dut, gure euskara elkarteek, naiz eta ekintza bi egin, horko euskaltzaleak disponible egon beharko liratekeela euskaltegiak laguntza behar badu, euskararen inguruan dagoen ekosistemari begira eta disponible egon behar duela bebai hor elkarlanean jarduteko. Ez da, orduan, iruditzen zaita etapa barrian, lehen azpimarratu dut, barrutik kanpora dala ariketa, euskaltzale jentea lehengo hor, eta larraina moduko euskaltzale jentea eta Zarautzko elkarteko hor dago gure egiteko nagusia. Eta hortik kanpo begirada izan dadila herri mailakoa, herri zerri eta euskal herri mailan aldan enean mekanismo gehiago jartzea federazioan ardura handi bat hartzen dugu, hau sakatu dugu eta egin beharko dugu zerbait, ez da irati, mekanismo gehiago jartzea hori laguntzeko eta gero egia da baita ere, oso realitate ezberdinak daudela euskal elkarteen artean, eta batzuk bide urratzaile oso sortzailea direla, eta eskatzen digute horretan ere proposamen barriak egitea, eta beste batzuk barriz euren lanean kokatuta herri mailan dabiltza, baina konfiantza ematen digute. Orduan, kongresu honetara dakarguna da bebai, zera kohesionatzaile bat bakoitza bere lekutik egin dezan lan, eta guretik behintzat egoerak eskatzen duen jauzi horri begira mekanismo barriak eta elkartentzat lagungarriak izan daitezen. Arazo badaukagu etxe barruan da hori bebai, etortzatarako eta striptizetarako zera beba dau, aniztasun hori gobernatzeko batzutan zailtasuna dauzkagu, nolabait, elkarte bakoitzak di eskaini alzaion hori nola horretan asmatu batzutan itotzen ditugu, ez dakizen bat e-mailekin, eta bestetan badago muin bat bebai oso topagunearen nazio mailako estrategian murgilduta eta ekoizten, eta guk ere asmatu beharko ditugu erabarriak hori laguntzeko. Baina nik hori euskalgintza zatitua baino euskal elkartetan bizitzea komunitate baten sustapenerako bultzada. Hoxe, dator. Minutu bat. Noski, baita bire, Gero Zumaira joaten garagu, zuenera inongo baimenik eskatu edanako hor tropelean, truekean. Ez, minutu bat, interesatzen zait batutan, sorpresan bezala kokatzen dezu zeure burua, ni momentu honetan, sorpresan bezala ikusten dut topagunearen pare bezala jartzen naiz, elkartetik nator. Eta gogoa daukat, elkarte bezala nola ikusten dan prozesu hau, honi buruz bi hitz esatea, ez? Esan nahi dut, ematen du hemen nagoela, baina ez nagoa hemen zuzendaritzan, baizik eta nago elkartetik begiratura, ez? Elkarte txiki batetik, eta zergaitik iruditzen zaiten garrantzizkoa hemen egotea. Osa, hemen egotea elkarte moduan, ez? Ditugun zailtasun guztiak kontuan izan da. Iruditzen zait, batzutan zaila da gogoeta hau berau egitea taldeetan, edo elkartetan. Batzutan gogoeta berau, egitea ez da erraza. Txosten hau, taldea eramatea, eta esan, benga, letatzen hitzein behar dut, batzutan ez da hain erraza, ez dakitza hau zen erraza den, gurean hain erraza ez da. Eta horren jakitun izan da ere, iruditzen zait, badala gure egitekoa kolokatzea talde bakoitza herri handi baten
baitan. Alegia, gu elkarte txikiak gea, baina nazio mailako mugimendu baten parte gea. Eta hori geure ganatzea ez da erraza, baina usten dut helburu handienetako bat dela elkarteen ikuspegitik. Osea, guk egiten dugun gauza gutxi hori kolokatzea nazio mailako mugimendu baten baitan da iruditzen zait erronkarik handiena. Eta egiten ditugun 4-5 gauza urtean, baina hori kokatzea hor da nire ustez garrantzizkoena, erronka handiena. Orduan, egiten dugun hori guztia, hemen dagoen puntu honetan sartzen da, baina ez honetan, baina honetan sartzen da gu egiten egian lan hau, ematen dio baliorantzi bat. Eta neurri batean, indartzen zaitu, zu talde bezala, herri mailan, nazio mailan dagoen zerbaiten parte izatearen garrantzia azpimarratzekoa da. Horrek esan nahi du lehentasunak nazio mailan topaguneak neurri batean erabaki beharko ditu, baina gure lehentasunak ia nola egiten ditugun hor kokatzeko, hemen, ez? Orduan, alde horretatik, nik usten dut guk gehiago, taldeek, guk gehiago eskatu behar dugu topagunari, garbi, baina topaguneak gehiago fokalizatu behar du talde guztietan. Hor, zer ikasi handia dago, bai gure aldetik, baina baita topagunetik. Eta ez dakit ematen duen ondo dagoen, baina errebindikatzera ere banatu. Zuk ulertuko didazu gainera Belen, hau da taosa bezala. Itxasotik sartzen zaizue, oharkabean, pixkanaka zabaldu da, eta konturatu zarenerako dena estalita dago. Putz eginda ez dakit taosa barrura sartzen dan, baina nolabait ere hauei alaxe dagoki ez da. Pixkanaka barria atzelan horretan. Ongi. Esterik. Aurrera egin behar dugula dio Andonik, badakizu, denborarekin kezkatuta arduratuta dago, eta agindu dugulen, ordu bat erditarako bukatuko dugula, nik uste dut ekarpenak benetan eskertzekoak direla eta estimatuta. Eta orain badator, iritzia jakiteko momentua, orain hau zentzun ditugu, baina noski, nik goizetik aitortuko dizuet oso baikor somatu ditudala Jason eta Irati, eta bazekiten beraiek, onartuko zela, eta B planik baldago, onartzen ez bada zer egingo dugu, gauzako kerbearko lukete ez onartzeko, orain ikusiko dugu. Orain da egiaren ordua, ze bozketaren txanda. Eta bozkatzerako hori bai, kontutan hartu, hementxe jarriko digute orain azalpena, ze ez pentsa dirudien bezain erresa denik, parlamentuan eta gero ere hanka sartzen dute, eta gero okerrak eta alakoak ere izaten dira, hemen alakorik ez genuke nahi, eta beraz agindu didate, hemen jarriko digutela boto txartelaren pareko bat, baina jartzen ez badute nik ere aurreratuko dizuen nolakoa den, hortxe izango dituzue 3 aukera, baiezkoa, ezezkoa edo abstentzioarena. Zuek begibistakoa da, hoietako bat markatu behar duzuela, eta gero epaile lanetan esan dut nik lehen telebistako programetan bezala epaile lanetan aritu behar dutela, eta eurek egin beharko dute kontaketa. Bozkateketa egiten duzuen bitartean, gero pasako dira noski antolakuntzako kideak eta lankideak pasako zaizkizue txartel bila, baina bozketa ematen duzuen bitartean bai ikusiko dugula hementxe, hainbat eragilek eta ere egin dituzten gogoetak eta eman izan nahi dizkiguten ekarpenak. Beraz, bideoa nahi duzuenean. Zorionak, Eupagune, azkenengo aldian egindako hausnarketa gaitik, eta, sorte hon, rengo 10 urteotan, elkarrekin egin behar dugun bidea oparoa izango da, seguruenik. Zuek zarete ez da, herritarren gandik hurbilen zaudeten elkarteetako bat, eta kontuan hartuta, zeintzu diren gure 10 urteotako lehentasunak, ingurumen digitala, aisialdia, kirola, eremu sozioekonomikoa, ezin bestez bide lagun, zaitu zego, eta seguruenik elkarrekin bidea egin ezkero, emaitzak etorriko dira. Eta emaitzak azenean ezinbestekoak dira gure gizartearentzat. Gure gizarteak, bere modu gehiago behar dituelako euskaraz bizitzeko, eta gure gazteriak behar ditu ezinbestez ingurune informan hori ez da, aisialdia, kirola, eremu sozioekonomikoa, lanean hasiko diren gazte horiek ere merezi dute, hori guztia bidea euskaraz ere egitea. Beraz, aurrera, antolatu gaitezen eta ganazko daukagu egiteko. Funtsezkoak dira gelditzeko, hausnartzeko, ideia konpartitzeko, tartea
hartzen duten erakundeak. Gogoetagune horietako bat da euskaltzaleen topagunea, eta aipatutako prozesu horietatik atera dira eta aterako dira euskaraldia edo aurren aurrean helduak heldu bezalako euskararen aldeko ekimen berriak, jatorrak, ausartak. Topaguneak eta euskarabideak helburu nagusiak konpartituta, hurrengo urteetan bide lagunak izaten jarraitzea espero dut. Zuek ederki definitu duzuen moduan, Euskal Herrian erosotasunez euskaraz egitea errealitatea izan dadi. Azken urteetan asko tokatu zait lan egitea topagunearekin. Bi momentu nabarmentzekotan nabarmenduko nuke euskaraldiaren hasiera hura, eta baita ere azkeneko hilabete hauetan Gipuzkoa Arigune izeneko proiektuaren inguruan egiten ari garen lanketa. Bi lanketa horien niretzat oso emankorrak izan dira, ez bakarrik maila profesionalian, baita ere maila pertsonalian ere, eta momentu honetan Gipuzkoa Arigunen egiten ari garen lanketa ere hala da izaten. Aurrera begira oso sugerentia egin zait, aldaketaren teoriaren inguruan topaguneak egin duen proposamena. Iruditzen zait, askotan saiatzen gela gure errealitate konplexu honi erantzun inielak ematen, eta beharko ditugula bestelako hurbilketak. Hortaz, ongi etorria topagunearen lanan. Baita ere, eskatuko nioke topaguneari, lan honekin ikuspegi honekin batera ezazteko pertsona, ezazteko gure komunitatea eta gure komunitatea bizi duten pertsonali. Herki ba, zorionak eta eskerrik asko. Aekak eta topaguneak euskara du ardatz, eta bera bizi berritzeko lanean bihar dugu. Egunerokotasunean norbere aldetik aritu arren, normalizazioaren bide horretan egiten dugu topo eta bide lagun gara. Batez ere euskararen erabileraren sustapenean. Horren bidez eta horrekin batera, euskararentzat espazio berriak eskuratzeko pausuak ematen ditugu. Baita euskaldunon komunitatea handitzeko ere. Topaguneak euskararen bizi berritze prozesuari egiten dion ekarpena garrantzitsua ez ezik ezinbestekoa da. Izan ere euskararen bizi berritzea eraldaketa sozialeko prozesu bada eta ondorioz herritarren aktibazioa ezinbestekoa da horretan. Badakigu aurrerantzean ere topaguneak ekarpen handia egingo duela herritarren aktibazioan, eta badakigu jakingo duela herriz herri gizarte joera berriei pultsua hartzen eta hori guztia euskararen aldeko indar bihurtzen. Eta desio dugu aurrerantzean orain arte bestela topagunea eta kontseilua bide horretan kidetzan aritzea. Eguerdion guztioi, Isaka Mezagan nauzue Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria. Euskaltzalen topaguneari gure aitortza egin gure gauzkio bere ibilbide luze eta oparoagaitik. Eta aurrerantzean be, gutxien ez beste horrenbesteko ibilbide izatea opa deutzuegu. Euskararen aldeko erronka honetan, indar guztiak batzeko momentuan dagozelakoan nago. Hortaz, zuen konpromisoa eta lankidetza ezinbestekoak izango dira gure hizkuntza balioan jartzen jarraitzeko eta euskaltzaleen alkarte eta talde guztiak erakunde desberdinakaz elkarlanean aritzeko. Beraz, zorionak eta aurrera. Topagunea gabe etzan posible izango herri tokien tokiko euskeran inguruko mugimendu txiki, aldi gerian lekuan bertan garrantzitsuak zianak, gizarte osoari iristia. Mugimendu txiki guztiak elkartuta, topaguneak erakutsi du, nolabait horte garrantzia daukaten mugimendu horiek guztiak, ezta? Alde hortatik, espero eta aurrera jarraitzia bide berian, eta erronka bat markatuko nuke, erronka askon artean. Bereziki, gizarte honetan ditugun Euskal Herritar berriak, orain iristen ari dianak eta iritsiko dianak, gizartean bertan integratzeko gure kulturan da gure hizkuntzan jabe egiteko lan hortan zinbesteko ikusten dut
daukan erronkak. Batetik, harreran egin beharreko denean, eta bestetik, integrazioan egin beharreko sensibilizazio lanien. Hortan, gire lagun izango gaitu garabigeko kidea. Hortxe, txalo bero bat, bidaide eta bidelagun izango ditugun guztiei. Uste dut dagoeneko emaitza badakitela, baino eskatuko dizuet, momentuz sekretu mantendu dezagula, tensioa eta emozioa bukaeraraino mantentzeko, ze bozketaren emaitza hemen jakingo dugu aurki, baina ikusi dut hor, Ane Elordi bertan da bilela, eta bere baimenarekin leloa lapurtu egingo diot momentu batez, arro herri, ez? Ala gaudela aldarrikatuko dugu datorren urtean korrikan, bazter guztietan Euskal Herrian barrena, arro egoteko moduan gaude, gaurko kongresua nola joan den, batez ere orain arteko bidea nola izan den, eta bat arro dagoenean eta bere buruarekin kontent dagoenean zer egiten du? Selfie bat, munduari erakusteko. Eta Maitanek hori eskatu digu, saretarako behar duela bat, beraz, zuen baimenarekin bizkarra emango dizuet, eta patata esan berrean jauzi edo esan dezagun, ez? Alakoren bat. Maikideak ere behar omen ditugu argazkian jende guapoa behar dugulako, beraz, mesedez, etorri ona, eta ea asmatzen dugun denon artean. Nik uste dut alakoren bat. Haupa, Oskar! Zaila hau, bai, askotxo garelako, baino elkartu egin beharko dugu, juntatu egin beharko dugu guztiok, kankaioen aurrean jarri gabe. Hortxe, Oskar, gerturatu, atzean jenderik, hortxe, presidenta, gerturatu, Belen, hortxe. Bueno, bakarren bat bintzat izango dugu, eskerrik asko, eskerrik asko. Saiatu gara, saiatu gara. Eta orain bai, teknologia lagun baldin badaukagu behintzat, nola aldrebez, pozi beharko genuk, ez da? Euneko eunean. Lasaitu ederra hartu dugu, Irati? Estreinatzeko bestela, Bueno, ikusten duzuenez, bai, adostasuna, eta hori bada zerbaiten seinal, ez da? Orain arte egin den lan guzti horretan, denen ahotsak eta entzun diren horrekin, badirudi adostasunera iristeko moduan izan garela. Ikusten duzue, onartuta geratu da, euskararen erabilean jauzi bat emateko helburuarekin, Euskaltzaleen topaguneak hurrengo urtetako diseinatu duen estrategia, eta eskerrak, ze dagoeneko inprimatuta zegoen hortxe gero hemendik ateratakoan aleak jaso ditzazuen, ze Belenek esan duen bezala gero herrira joan behar da, esan ez, hemen begira ze txosten daukadan, Eta orduan horretarako bertan izango duzu txostena, helburua hori delako, hemen adostu dugun eta hemen hitz egin dugun guztiak gero norberak bere herrian zabaltzea. Guztion ahalegina beharrezkoa izango da fase horretarako, argi dago, baina zorionez tematxuak eta buru gogorrak gara, Nafarrok batez ere, elden ikusi dut gutxi, baina azkenan denok Nafarrak garenez. Denok gara buru gogorrak, saiatuak eta nekaezinak. Eta uste dut orain arte Euskaltzaleen topaguneak hori erakutsi duela. Herrietako ilusionista eta hizkuntzaren malabaristei, zor diegu batik bat, eta euskalgintzaren mugimenduak bietatik baduen ez mordoxka bat, zorionekoak zergatik ez, lehen Ibanek aipatu duen bezala, hemen txere bagaude, eta horrekin ere arro egon behar dugula. Tira, hauxe izan da dena, bide luzea egin dugu, gelditzen zaiguna ere ez da makala izango, 19 etxeko lanen zerrenda horretan ere markatu ditugu, ez da, aurrena edo zeintzuk izan beharko duten lehentasunak eta, ze hizkuntzaren normalizazioan bidean tokatuko zaigu, oztopoei aurre egin behar izatea, hortaz ere zerbait badakigulako, baina ekinaren ekinaz, eta batez ere Irati Itziar bezalako lemazainekin, seguru lana erreza izango dela, beraz, gaurko bukaera, gaurko azken puntua, presidentari utziko diogu. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo gauza, pinganillotik esan didate, azkenen ez dela inprimatuta banatuko. Marazo teknikoa tarteko, emailez jasoko duzue.
Bueno, gaur tokatzen zait, amaierako hitzak esatea, baina lehen aipatu diren bezala, spoiler pila bat izan ditut. Orduan, ez dakit zer esan. Danaia kontatu duzue. Orduan, bueno, nik bai joan naiz manitxuen ideia batzuk apuntatuta, gainontzeko entzun bitartean joan naiz gehitzen. Bueno, bakarrik esan, ez dakit personalki beteta sentitzen naizela, halako talde bateko kide izatea, benetan sentitzen naiz mugimenduko kide aktibo eta benetan plazerra da hemen zuekin egotea, eta gaurko ibilbide hau konpartitu izana, baita azkenengo urte honetako hau guztia bebai, ez? Bueno, ikusi duzue gaur egindako proposamena ere, gure errealitatearen eta errealitateen azterketa kritiko batetik sortuta dago, ez? 5 desideratun, 5 amets edo irudikatu ditugu, baina beti ere egingarriak direla uste dugulako. Badakigu gauza asko kontra ditugula, ez? Gizarte eraldaketa bat proposatzen dugu, noiz eta gizarte mugimenduak krisian eta desaktibatuta daudenean. Borondatezko lana ahul daukagunean. Euskaltzalen mugimendua ere, Kikeren aurkezpenan bertan agertu den mugun, hor ahul eta diluituta sentitzen dugunean. Eta gu gizarte eraldaketa bat proposatzera gatoz. Euskalgintza bera ere, larri eta kezkatuta, azkenengo egunotan, ez? Epaitegien babes legala nola dabiltzan desegiten, Ipar Euskal Herriko egoeran ere babesik gabe nola bizi diren, Nafarroako kontrakotasuna, badakigu kontrakotasun hori ez dagoela Nafarroan bakarrik, inguruan ere sentitzen duguna. 21. mendean gaude, honek ere badakartza bere mehatxuak, ziurgabetasuna, likidotasuna, globalizazioa, gizarte dinamikoa, aldakorra, hori guztia, eta gu hemen gainera gizarte eraldaketa bat proposatzen. Oso kontziente gara honetaz, baina baita oso kontziente gara honek guztiak ez digula kentzen euskaraz bizitzeko nahia. Euskaldunak izateko nahia. Euskaldunak izateko inori ez diogulako baimenik eskatu behar. Honek ere ematen digulako indarra, potentzialitatea, hau ere gaur aipatu den hitzetakoa da. Adorea baita proposamen berriak, berritasuna aurrera jarraitzeko. Ausartak eta anbiziotsuak garelako, eta izango garelako. Geure buruari hainbat zeregin eman dizkiogu gaur. Eta badakigu, azaroaren 19 aurrera ere, lanean jarriko garela. Zobrain arte ere lan egiten dugulako. Zereginak, Euskaltzaleen sare mugimendu sendo anitza lantzea. Oinarri soziala elikatu behar dugu, zabaldu, saretu, hori behin da berriz gaur aipatu diren ideiak dira. Baina begirada betik gizarte osoan izango duguna. Eta hori da aipatu duguna, ez? Gure egunerokotasun hori bustiko duen edo motorearen metafora ere erabili da, olioztatuko duen pentsamendua izango da, begirada ireki hori, ez? Ezoiko harremanak egingo ditugu, lankidetza, akordio berria, komunitate egintza. Hau urratsez urrats, eta modu progresibo baten egingo dugu. Eta batzutan aurrera egingo dugu eta beste batzutan atzera. Joango gara etengabe geure buruari ere begira, ez? Ekintzarako etapa bat izango da. Plan estrategikoak eta guztiak eta hori ja, 19tik, igual 20tik aurrera egingo dugu. Azaroan 20tik aurrera, bihar deskanso eguna mínimo. Baina guztia ezin du topaguneak bakarrik egin, zuokin egingo dugu, bazkideokin, mugimenduko kideokin, baina bestelako euskalgintzako eragile eta guztiekin. Horregatik, hemen, zuek ere gonbidatu egon izana, ezta? Amaitzeko, bakarrik esan, ausartak, anbiziotsuak, bagarela, izan garelako ere, egiten badakigulako, badaukagulako ibilbide bat, berriek ere, badakitelako zer egin, nor egin, aurrera egin dezakegulako, konfiantza handia daukagulako gugan, aldunduta gaudelako, eta Iban, eskerrik asko, hitza ekartzeagatik, flipatuta gaudelako. Hau ez dakit, aurretik esan behar genuen eta txostenean sartu. Eske benetan, hau maiten minduta. Eta
flipatu dugulako, flipatzen dugulako, flipatuko dugulako, batera egingo dugulako jauzia. Eskerrik asko.